Egunon, berriz ere, atzoko egun interesgarriaren ondotik Udaltop jardunaldiaren bigarren egunarekin hasiko gira. Eneko gorri prest da, baina lehenik atzoko zorrak kitatu behar ditugu eta ongi etorri Iruñera bideo testigantzarekin hasiko gira. Lantxotegi eta Laba elkarteak gauzatzen duten egitasmo interesgarria ezagutzera goaz. Aurrera bideoa. Ongi etorri Iruñera topaketa eta elkarreratze egitasmoa da 2023ko maiatzean, okerez banaiz, hau zen, ezagutu ginen bai Kabiako kideak eta Labako kideak. Sortu genuen Alezarrean, Iruñeko Alezarrean ginkana bat, eta momentu horretan sumatu genuen Tinderren bezala esaten den match bat, ezta? Sumatu genuen zegoela zerbait egiteko gure artean. Hau da, Labatik euskara zabaltzeko zerbait eta Kabiatik gazte hauek, gazte errefuxiatu migratzaile edo kanpotar hauek jasotzeko zerbait baita ere sozializatzeko prozesuan, ezta? Orduan, hasi ginen hizketan, hasi ginen hausnartzen, hasi ginen pentsatzen eta sortu zen programa hori, Ongi etorri Iruñera. Arrea kuadrillak azken finean zu izena ematen duzu proiektura eta 15 pertsona migratutakoak dira eta 15 pertsonak, beste 15 pertsona dira hemen bizitzen direnak eta kuadrillak dituztenak, ez? Orduan sortzen da kuadrilla berri bat. 5 saiok osatzen dute programa. Hau da, elkartzen gara hilabetero tematika batekin, izan daiteke gastronomia, kirolak, dantza, tradizioak, eta nik uste dut lan egiten dugula modu horizontal batean, elkartzen gara banatzeko, ez gaude hor irakasteko edo, baizik eta jasotzeko, banatzeko, partekatzeko, eta hau sortzen da nolabait magia, ez da? Nik uste, Jasminek esaten duen bezala, bai dagoela ikasketa bat bion aldetikan, eta elkartruke bat dagoela, ez? Izan ere, nik uste, orain jarriko du fokoa pixka migratutako jendearengan askotan etiketa bat jasotzen dutela, eta beti joaten diren esparru askotan dira migratutakoak, ez? Baina, gu hemen saiatzen garena da jartzea fokoa interkulturalitatean, dibertsitate horretan, aniztasunean. Egitasmo honen xedea, edo hasierako xedea, sozializatzeaz gain da baita ere euskara edo euskal mundua ezagutzea, ezta? Orduan saiatzen gara beti txertatzen bizpa hiru jolas, nolabait ikasteko, entzuteko gutxienez aipu bat, ez, euskarari begira. Eta saiatzen gara beti bukaeran bukatzen abesti batekin, musika da gure amankomuneko zera. Eta abestia egiten da saio bakoitzean hizkuntz ezberdin batean. Horrela mantentzen dugu baita ere, kohesioa nolabait aldean esateko begira. Hau da espazioa guk ere ikasteko, egiten dugu arabieraz, wolofez edo zein hizkuntzetan. Gure asmoa ez da haiek sartzea Labara pentsatuz euskaltegi batean sartzen direnik, inondik ere, baizik eta atxikimendu bat egite euskararengan, ez da? Saio batean azaldu genien zer zen korrika egitasmoa, eta gero praktikan sortu genuen mini korrika bat, ez da? Gazteluko plazan oso polita izan zen. Iruña bezalako hiri batean pedagogia egin behar dela ia egunero, eta ez naiz bakarrik, ez naiz aritzen migratzaileaz edo errefuxiatuetaz baizik eta Iruña herrian bere osotasun. Orduan, lehenbiziko pauso hori, horitzen ez lehenbiziko saioan azaldu genien zer zen euskara, zer zen Euskal Herria, zergatik Iruñean esaten eta ez Pamplona edo bietan batzuetan. Orduan, hasierako pausoa eman da, sartzen gara sakontzen dugu, ez da, hiztegia, eta guretzat hori importantea da, horrek esan nahi du, euskara ezin da izan oztopo bat, alde batetik, bigarrena euskara ez da privilegio bat pertsona batzuendako, izan behar da ireki, izan behar da zabalik, izan behar da doainik, gure ustez, eta hori da gure ekarpentsua gutxienez. Ni sorpresa handiz jaso dut askotan, hori ez, Arrea kuadrillatan sartzen diren gazte migratzaileek badakitela minimo bat, eta perpaus batzuk ikasi dituztela eta elkar komunikatzeko, niri kriston gino ezala ez, hartzen dut, eta nola gusaiatzen garen arabieraz minimo bat jakiten edo wolofez, haiek ere ukidezatela, azken finean elkar komunikatzeko, norbaitek hitz egiten duen hizkuntza horretan komunikatzen balin bada, askoz politagoa da. Labatik jasotzea dei hori izan zen zoragarria, eta nik uste azken finean egitasmo honek sortzen ari duela pixkat
efekto domino bat bezala, baina polita da hori, ez? Funtzionatzen duenean zerbait, olako egitasmo gehiago sortzen dira, ez? Eta nik uste hori, jaso izan ditugula beste proposamen batzuk, eta nik uste dela honen harira, ez? Funtzionatzen duelako, eta ikusten denean behar bat, eta proposamena da akzioa edo ekintza doanean bat behar horrekiko, ez? Azkenean, balorazio positiboa da funtzionatzen duelako. Esanen nuke erronkak baditugula. Horrek esan nahi dut badagoela, oraindik asko egiteko. Hori da, ez? Kausa efektua, ez? Eta Arantxak aipatu duen bezala, nik baloratzen dut oso positiboki, batez ere emaitza zuzenak ikusten direnean. Aurrekoan parte hartzen duen gazte bat sartu zen laman eta hasi zen naturalki euskaraz kafetxo bat hartzen. Akaso da, pauso minimo bat, baina guretzat lorpen handia. Eta orain hasi aitzin eguneko menua emanen dizuet, Eneko Gorriren hitzaldiaren ondotik Gipuzkoako oso sarrazakeria elkartekoekin grabaturiko elgarrizketa ikusiko dugu. Atsedenaldia aitzin talde lana, atzo banatu genituen zerrendak eta bertan azaltzen da bakoitzak nora joan behar duen. Edozein argibide behar izanez gero sartzeko mailan atsemanen duzue. Eta talde lana bukatuta hamaiketakoarekin indarberritu ondoan, 3 praktika on ezagutzeko aukera izanen dugu. Talde lanaren ondorioak ere ezagutuko ditugu eta Imanol Epelderen ez badugu sinisten emanaldiarekin bukatuko da gaurkoa. Hau da beraz menua, zuen gustukoa izanen delakoan, telefono mugikorrak isildu otoi eta partekatu zuen iritziak Udaltop 16 traola erabiliz. Az gaitezen beraz, lehen izlaria erran bezala Eneko Gorri izango da, plazara kooperatibakoa, soziologian, komunikazio zientzietan eta soziolinguistikan diplomatua da. 12 urtez Euskara teknikari izan da Biarritzen eta gaur egun erran bezala plazara kooperatibaren sortzaile lanetan murgildua da. Ongi etorri Euskararen munduetara, nork nori begirada bat Ipar Euskal Herritik gaia jorratuko digu Enekok. Zuri hitza beraz, Eneko. Bai, egunon deneri, mil esker gomitagatik zemat argi. Zekin gorrituko nahi zen. Mil esker gomitagatik, plazer bat da, hemen izaitea. Badu 12 urte Udaltopera heldu girela, heldu naizela. Eta Euskara teknikari baten ibilbidean Udaltop espazio biziki importantea da gauza asko ikasteko, inspiratzeko, elikatzeko eta gero urtean zehar Euskararen alde lan egiteko baita gure sokoan ere. Atzo hemen ginen, gauza asko ikasi genituen, baina ni gauza batekin sartu nintzen etxera, naizlariak denbora biziki mutxak kudeatu behar duela. Beraz, saiatuko naiz aski azkar egiten beranta ez akumulatzeko. Ikusiko duzen diaporama, alfer baten diaporama da, biziki minimalista, hitz gutxi eta irudi asko, hola ez naiz sobera luzatuko detaileetan. Anekdota labur batekin hasi nahi nuke, sartu aintzin aurkezpenean. 15 eta 25 urte artean ginuelarik Euskal Herria eta munduko txoko batzuk deskubritu izan genituen euskal dantzari esker lagunekin. Herriz-herri biliginen, dantzan, musikan, kantuz eta bestan, eta Euskal Herria eta mundua ezagutzeaz gain, jende asko ezagutzeko aukera izan ginuen 10 urte hauetan. Eta besteak beste, topaketa asko egin genituen, eta batek markatu ninduen, eta gaurko gaiari lotua baita zuekin partekatu nahi nuen. Lapurdi Barnekaldeko gazte batekin topo egin genuen, bere dantza taldeko lehendakaria eta irakaslea zen, eta azaldu zian nola herritar bat edo familia bat bere egira heldu zen aldi guziz, bera joiten zen bere etxera ate joka, abisatu gabe, eta aurkezten zizkion herriko sareak, ohiturak, hitzordu importanteak eta kontaktu importantenak. Bera etzen herriko etxeko langilea, etzen zinegotzia, justu dantza taldeko eta kultur munduko aktivista zen, eta beretzat biziki importantea zen desmartza horren egitea. Eta pasa genituen zenbait minutu izketan, eta laizter hartu nintzen berak praktikatik nik baino gauza askoz gehiago ulertu zituela, guk beti baditugu gure teoria txikiak, eta berak
praktikatik gauza batzuk ulertu zituen eta nahi nituzkezuekin partekatu. Lehen gauza, erran zidana, zen jendea errezibitzen zuela berdin-berdin, 1500 kilometrotik etorri edo 5 kilometrotik. Makeatik etorriak edo Dunkerketik berdin errezibitzen zituela. Bigarren gauza izan zen, jakimezain da izter norbait instalatu zela herri hortara, joaiten zela segidan haien gana, ez itxoiteko haiek plazara edo herri mugimendura edo kulturgintzara etortzea. Herri aktibitate hortan asko insistitzen zuen. Eta azken gauza, erran zidana, zen ez zuela hori egiten haientzat. Ez zuen agera egiten haiek ongi senditzeko, ongi errezibituak zirela senditzeko, empatia lantzeko, egiten zuen hori haientzat, guretzat, komunitatearentzat. Erran zigun, ez bat dute haiek etorri berriek parte hartzen herriko bestetan, kabalkadaren jantzien josketan, ez badigute atea irekitzen kaskarotak egiten ditugularik jauterietan, etxe ibiltzen girelarik. Denak izango gira galtzaile, bai haiek, bai gu. Eta horrekin egon nintzen anekdota horrekin, eta uste dut aski interesgarria dela eta zerbaiten sintomatikoa ere izan daitekela. Denbora pixka bat banu, esplikatu behar nizueke, Ipar Euskal Herrian nork dituen herriko bestak antolatzen eta nola dirustatzen diren. Esplikatu behar nizuek ere herri kulturak ze garrantzia duen belaunaldien arteko transmisioan, hizkuntzaren bizi berritzean eta gauza asko esplikatu behar nituzke, baina denbora hori ez dut, beraz aintzina segituko dugu. Anekdota hau hemen pausatzen dut eta agian berantago berriz aipatuko dut. Beraz, gomitatu naute Ipar Euskal Herritik, galdetu diate erreak ongi markatzea, beraz entzatuko naiz hori egiten. Eta Ipar Euskal Herriko begirada ere ekartzen saiatuko naiz, eta 3 punpetan egin nahi nuke hori. Beraz, ongetorri Euskararen munduetara, begirada komunitario bat Ipar Euskal Herritik. Lehen puntua izanen da, nor dira Nafarroa behera, Siberua eta Lapurdira bizitzera etortzen diren pertsona hauek, ikusiko duzu behar bada errepresentazioak edo usteak ez direla egiarekin hain urbilak. Biaren urratxe batean etorri berriaren ekosistemari buruz bizpairu gogo eta partekatzen saiatuko gira, eta gero nola iristen algiren haien gana, eta azken atal hortan, azken 4 urteetan lantzen ari giren dispositibo bat aurkeztuko dizugu. Publikoki aurkezten dugun lehen aldia da, gainera egoaldean, Ipar Euskal Herrian aurkeztu aintzen, hemen aurkezten dugu. Beraz, hau da proposamena, sartu aintzin bi gauza txiki, bi gauza labur, lehena da gaur bakarrik naizela aholtza gainean, baina gogoeta horren gibelean jende asko badela, gelan direnak gaur batzuk, baina ez denak, beraz lan kolektibo baten eta gogoeta kolektibo baten emaitza partekatuko dut hemen, eta importantea da hori azpimarratzea. Eta bigarrena txiste moduan, ziazten txiste bat dela, baina Lapurditik heldu naizela, Lapurdi Euskal Herria dela, eta beraz Euskal Herritar gisa ere mintzatuko naizela. Atzo entzun baitugu Frantzia, Lapurdi, Nafarroa eta Siberuri buruz hitz egiterakoan, eta argiki utzi nahi nuke Euskaldun txenditzen girela, eta katalanek esplikatu diguten bezala, nahiz eta denak desberdinak izan, etorkizun komun bat partekatzen bali madugu, komunitateko kide girela. Eta guk Euskal Herritar gisa, Lapurtar gisa, edo Siberutar gisa, etorkizun komun desilagarri bat partekatzen dugula Aramaioko jendearekin, Nekeitiokoarekin, Burlatakoarekin, Endaiarekin ez naiz segur, baina besteekin bai. Parentesa izten dut eta txiste batzen, ez dut neurrikin kesatu nahi, plazara sortzen ari gira eta ez da kesatzeko denbora. Beraz, etorri berriak. Nor dira Lapurdi, Nafarroa eta Siberura etortzen diren pertsonak. Ipar Euskal Herria askotan simplifikatzeko 3 zemakearekin aurkezten dugu. 3 lurralde dira, iparraldea ez da provintzia bat, 3 provintzia biltzen ditu, 300.000 pertsona bizi dira, bertan, eta urtero 3.000 pertsona heldu da kanpotik 3.000 kilometro karratu betara bizitzera. Ados, 3 lurralde, 300.000 biztanle, 3.000 kilometro karratu, aski txikia, eta urtero 3.000 pertsona heldu dira kanpotik bizitzera. Labur biltzeko lurralde txikia, bere etorkizunan bere eskuetan hartzeko tresna administratibo juridiko gutxi ditu, eta lurralde biziki erakargarri bat.
Ipar Euskal Herrian azken 25 urteetan Euskararen alojean urrats esanguratsu egolekoa da, importante asko egin ditugu. 25 urtez, kontsentsu soziopolitiko bat eraiki da Euskararen alde Ipar Euskal Herrian. Jendartea eta klase politiko mailan ez da polarizazioa hondirik. Gehiengo bat Euskararen alde senditzen da eta biziki kontrako diskurtso guti entzuten da. Biziki minoritarioa da eta ez da entzuten. Eta hau, duela 25 urte eraiki den kontsentsu bat da eta oraindik indarrean da. 25 urtez irakaskuntza asko garatu da eta horren ondorioz, gazte belaunaldiak geroz eta euskaldunagoak iristen zaizkigu. Ezkira EAEko kopuruetara iristen eta orainik urrungira, baina hau hori ere txalotu behar da. 25 urtez ere, helduentzat euskara ikasteko formulak asko ugaritu dira eta hori ere gure alde doa, euskararen biziberritze prozesuaren alde doa. Eta duela 25 urte, Ipar Euskal Herrian eragin bat duten 4 instituzio publiko nagusi elkartu dira main baten inguruan, Euskararen aldeko hizkuntza politika partekatu baten diseinatzeko eta horren obratzeaz arduratuko den instituzio berri bat sortzeko, hau da Euskararen erakunde publikoa, eta bertan biltzen dira estatua, eskualdea, departamentua eta herri elkargoa gaur egun. Beraz, azken mende laurdenean, urrats biziki importantak egin dira. Baina gaur egun errealitatea oraindik biziki komplikatua da. Biztanleriaren 80% ez daki oraindik euskara, kare erabilera biziki apala da, Baiona batean gaztelera entzuten da euskara baino gehiago. Euskara alegalitate egoera batean dugu, eta atzo Josebak eta pasaren igandean herri urratsen EIP-ko lehendakariak berak aitortu dutenez, euskararen erakunde publikoa, krisi politiko eta ekonomiko batean kokatzen da. Hau da pixkat Ipar Euskal Herriari buruz. Gero, etorri berriei buruz zer egan. Etorri berriei buruz askotan baditugu aurreiritzi asko eta estigma asko. Eta kokatzen giren tokiaren arabera, behar da etorri berriaren inguruan etiketa edo irudi desberdin bat emanen dugu. Ilustratzeko. Miarritzen kokatzen baldin naiz, niretzat etorri berria izanen da 28 urteko gazte hiperkonektatu bat. Barnekaldeago joiten baldin naiz, itxasun adibidez, itxasun niretzat etorri berria izanen da Bordaletik etorritako familia bat, adin txikiko 2 aurrekin. Eta domintxinera joiten baldin naiz, orainik barnekaldeagoa, etorri berria izanen da bere figura klasikoa, erretretarat etorritako bikote hori. Jubilatzera etorritakoa Ipar Euskal Herria. Eta beraz, topiko asko ditugu, baina beti bada triptiko bat, Paristarra, diruduna eta erretretaduna. Eta begiratzen ditugu datuak, odapak, intzek eta gaindegiak atera dituen datuak, ikusten dugu errealitatea objektibatzeko beharra eta ez dela bat ere hain simple. Erraiten delarik urtero Ipar Euskal Herria 3.000 pertsona bizitzera heldu direla, errealitatean askoz gehiago da, 3.000 da saldoa. Urtero 12.000 pertsona heldu da bizitzera, eta matematiketan ez nahizona, 9.000 ateratzen dira. Ateratzen diren erena ikasketa garaiko pertsonak dira. Ez dakigudenak ikasketetara abian direnez, baina behintzat 16-24 urte artean dute ateratzen diren erenak. Eta etortzen diren 12.000 hauek, nor dira eta nondik heldu dira. Ikusten dugu gehiengo absolutua, ez dela erretretaduna, baizik eta 20 eta 59 urte arteko jendea. Jende aktiboa, aurrak dituenak, eta Ipar Euskal Herrira bizitzera heldu dena, ez kasualitatez, iparaldera ez jende gutxi heldu da kasualitatez, zerbaiten bilat heldu dira edo aukera bat zabaldu zaielako, eta gutxiengo bat baizik ez da erretretarat heldu gurera. Nondik heldu dira? Gehienak, ia 100%, frantses estatutik heldu da. Metropoliatik edo hexagoniatik heldu da. Eta zehazkiago, ez Parisetik, Cannetik, Normandiatik, baizik eta Grand Sud-Ouest deitzen den eskualdetik. Ego mendebaldetik heldu dira, gehienak. Eta pandemia ondotik behatu den fenomeno bat ere bada, ez dira heldu Ipar Euskal Herrira bakarrik.
mugitzen dira asko, eta telelanak eta COVID ondoko giroak sortua, behar bada pasako dituzte 3 egun Ipar Euskal Herrian, eta beste 5 egun Bordelen. Edo 3 egun Tolosan, eta 5 egun Ipar Euskal Herrian. Mugitzen dira. Eta aurrak egongo dira beti eskola berean Ipar Euskal Herrian, baina gurasoak mugituko dira. Beraz, bada ere biztanleria mota hori. Eta hori importantea zen, zehaztea, zenta jostatzeanko ginatezke Ipar Euskal Herriko eta Ego Euskal Herriko desberdintasunak egiten etorri berrien inguruan. Ipar Euskal Herrian bizi den jendearen erdiak hasik Euskal Herritik kanpo sortua da. Ego Euskal Herrian laurdena baizik ez da. Ipar Euskal Herrian etorri berriak 96,3 frantses estatutik heldu dira. Eta Ego Euskal Herrian 60 penintxulatik. Ipar Euskal Herrian gehienak heldu direnak dira Grand Sud-Ouest eta Parise eskualdetik, atzo aipatu denaren arabera, hemen Ego Ameriketatik, Afrikatik, Europa ekialdetik. Guk Ipar Euskal Herria tamalez biziki erakargarria dugu eta jendea heldu da horrela bizitzera, eta hemen erakargarritasun hori eraiki nahi da. Hainbat desberdintasun egitetanko genituzke, baina labur bilduz, Ipar Euskal Herrira bizitzera heldu den jendearen buruetan, frantses estatuko, ateratzen ditut makoak, frantses estatuko eskualde batetik, frantses estatuko beste eskualde batera bizitzerat heldu diren ele bakar eta kultur bakarreko pertsonak dira. Eta Ipar Euskal Herrira iristean, nortasun eta kultura azkar batekin topo egiten dute, baina hori aintzintik ez zuten imaginatua. Ez dira heldu haien kultura aniztasunarekin gure lurraldea berastera, zaintzen dut nola konatzen dugun gauzak, baina hori importanta da zehaztea. Konklusioan gero berantago aipatuko dut. Eta etorri berriak eta euskara. Azken 10 urteetan etorri berri diren jendeak zer harreman du euskararekin. Egan dezakegun lehen gauza da, Ipar Euskal Herriat iristen direlarik, biziki fite topo egiten dutela hizkuntzaren gaiarekin. Baina txakarrakatuz gero, hizkuntza izanen da herritartzeko azken urratsa haientzat. Azken urteetan, plazararekin tailer asko egin dugu eta taileretan, izan eskoletan, enpresetan, administrazioetan, turismo bulegoetan eta historio, askotan topo egiten dugu etorri berri batzuekin. Eta etorri berriak erraiten digute haien ibilbidean hainbat lurralde ezagutu eta gero, Ipar Euskal Herrira iristerakoan, atentzioa pizten zaiena da euskara presente dela beste tokitan baino gehiago behar bada. Behin, Bretaindar gazte batek, Bretainian sortu, haunditu, lan egin eta egin duen batek, egan dugu, maite dut Ipar Euskal Herria, hemen baduzu kultura bat, baduzu hizkuntza bat, ni haunditu naizen tokian ez da hori guzia. Eta egan dugu Bretainian, baituzu gutxinez bi hizkuntza gutxitu, Bretaindarra, baduzu galoa, baina bere 30 urteak egin zituen, Bretaindarra eta galoa ikusi gabe ere. Beraz, lehen horra da erraitea, euskarak baduela presentzia minimo hori bide seinaletikan, hizkuntza paisaian, karteletan, bizikulturalean ere, eta horrek atentzioa pizten die. Eta ez da gutxi, ze hizkuntza paisaiak markatzen du zerbait. Hemen euskara ere bizi da espazio publikoan. Eta lehen impresio hori biziki importanta da, lan bat abiatzeko aukera eskaintzen digulako. Ze etorri berri den jendeak urteak eta urteak pasatzen balima ditu, biziki fite ohartuko da, euskara jakin gabe biziki eroso bizitzen aldela Ipar Euskal Herrian. Eta gu onotik etortzen alko gira gure dispositibo, diskurtso, ekintza eta tresna guziekin euskarara urbilarazteko, berak eranen du hor bada disonantzia bat, zuk erraiten didazuna, eta nik egunero hemen bizitudanaren arabera. Beraz, hau biziki importanta da goiz lantzea, eta baita ere turismotik, Ipar Euskal Herrira bizitzera duten jende askok, Ipar Euskal Herria deskubritu du turismoaren bitartez. Bigarren gogoeta da, erraitea euskararik gabe biziki untsa bizitzen aldera Ipar Euskal Herrian, tamalez, ohartu gabe ere, deia. Zerbaiten ondotik pasatzen direla. Eta badira, duela 10 urte bizitzera etorritako
pertsona batzuk, bask senditzen direnak, eta haien bask sentimenduri moldea arrun desberdinetan bizitzen aldutela, batza batean kantatzen dute, larun batean errukbira doazte, batzuk pilota egiten dute, baina euskara jakin gabe biziki eroso bizitzen direla. Eta hori lantzeko beharra ikusten dugu. Atzo Laudiokoek Far Westa aipatu digute, guk basamortua aipatzen alko ginuke, etorri berria ikusten dugu, etorri berriak ikusi beharrean, eta guretzat importanta da, fite egiten dut, ikuspundu integral batetik jorratzea afera. Euskalgintzan ari girenek maite ditugu sailkapenak, segmentazioak, jendeak kaza batzutan sartzea, eta hainbat irizpideen arabera egin izan ditugu. Plazaran azken urtean garatu dugu segmentazio bat guri balio diguna, perfektua ez dena, baina balio diguna jakitea jendeak zer senditzen duen euskararekin eta zer beharko luken parean. Hor gurutzatu ditugu bidatu, bata hizkuntza gaitasuna eta bestea hizkuntzarekilako, euskararekilako harremana, eta hainbat publiko desberdin zehaztu ditugu. Horrekin erran nahi duguna da, ezin dugula etorri berrietan eragin, ez badugu ikuspundu integralago bat. Hau da, Ipar Euskal Herrian, iduritzen zaugu, sumeki mintzatuz, kategoria guziek badutela euskararekin korapilo bat gutxienez. Eta ezin dugula eragin bakarrik erdaldun neofitoan edo etorri berrian, ez baditugu patologia txiki guziak sendatzen jendarte osoan. Ez baditugu diskurtso komun bat eraikitzen denentzat balio duena eta dinamika orokor bat, mediazio dinamika orokor bat sortzen duena, alferrik litzateke. Biziki konkretuki eta kategorietan karikaturan sartzeko, erraiten badiogu etorri berriari ongi etorri euskararen mundura, euskara ikasi eta ziurt euskaldunan bilakatuko zira eta harrera eginen dizugu, baina euskaldun komplexatuak euskalegitik ateratzen den egaduna ezpadu errezibitzen, 6 urteko ibilbidea izorratzen dio. Beraz, jendarte osoan lan egiteko premia ikusten dugu. Hortarako dinamika bat sortuz, mundu batzuetatik besteetara ekarriz etorri berria, eta hor ez dugu guk ezer asmatu azken 70 urteetan Euskal Herria gai izan da inklusio dinamika bertutetsu horren sortzeko. Harinez begiratzen zer erranta zer ez. Gauza txiki bat justu eranen dut. Atzo entzun dugun lehen gauza izan da agera protokoloa. Eta protokolo hitza, iparaldetik ikustea, protokolo, bikain. Protokoloak beharrezkoak dira, behar dugu planifikatu, antolatu, arautu. Protokoloak badu zerbait hotz, mekaniko eta agerak behar du zerbait goxo, bero, urbil ere izan. Eta beraz gu lantzen ari giren dispositiboa, mediazio dispositiboa, zentzortan elikatzen hasi gira. Badu lau urte lanean ari girela horrentzat, datorren udazkenan existitzen hasi beharko litzateke, euskarara jendea hurbiltzeko mediazio dispositibo bat. Mediazioa zer da, frantses estatuan, 70 urtez, kultura demokratizatu nahi izan da. Kultur ibilbideetatik urrunden jendea kulturara erakarri nahi izan da. Hau da mugimendu bat sortuz, eta ez bakarrik komunikazioan eraginez, ez bakarrik kultura auzo pobretara ekarriz, ez bakarrik auzo pobretako aurrak museoetara ekarriz, ekosistema oso bat, mediazio plangintza oso bat plantan eman dute kultura demokratizatzeko. Kultura hitzak entzen badugu, eta euskara emaiten badugu horren ordez, sortzen aldugu mugimendu, demokratizazio mugimendu berdina, mediazio linguistikoa deitzen alko litzatekena. Eta hau da pixkat on dispositiboak imaginatu nahi duena, on pizten gaituena, se konekte ale euskara. Lau ekintzaren inguruan gogoetatzen ari giren zerbait da, webbune erreferente bat izango duena, euskararen ataria izanen dena, dantzak badu berea, euskal kulturak badu berea, euskarak ere behar du. Beste aldetik egoitza partekatu bat, hirugarren toki bat, tierlio bat, Baiona txikian, toki biziki estrategikoan, euskararen munduetara sartzeko, eta hor, etorri berriak atsemango ditu iztegiak, atsemango ditu aditzen taulak, atsemango du informazio publikoa euskarari buruz, eta bartabar. Hirugarren ekintza dira paperezko euskarriak, badu 25 urte hizkuntza politika publikoak garatzen ditugula, baina gaur egun ez dugu eskurririk euskararen irakaskuntza eskolan esplikatzen duenek.
Ez dugu esku horirik, heldu batentzat euskara nola ikastenen iparraldean azaltzen duenik. Ez dugu paperezko euskarririk hizkuntza eta euskalgintza aurkezten duenik. Beraz, iruditzen zaigu biziki importantea, papera ez da agortua eta informazio dispositiboak garatzea. Eta azkenik, terrenoko ekintzak, joan behar dugu jendearen gana, merkatuetara, eguberriko merkatu, elkarte foro eta historioetara. Eta hortan, etorri berriak badu zentraltasuna handia, baina ez bakarrik, lau publiko desberdintzen ditugu, bat gurasoak. Haur euskaldunen gurasoak. Izan erdaldun edo euskaldun, berdin du gurasoak baditu beharrak. Eta gaur egun Ipar Euskal Herrian, 14.000 pertsona unkituak dira gai horrekin. 14.000 ama eta aitak badute aur euskaldun bat etxean, basamortu linguistiko batean bizi dena. Zer eskaintzen dugu beri. Bestak dira euskal ikasle helduak, euskaltegian direnak edo haien baitarik euskara ikasten dutenak. Gaur egun 1.500 dira, 1.200 aekan eta beste guziak beste euskaltegi batzuetan. Haiek ere badituzte behar batzuk, zer ekartzen diegu. Gero baitu euskaldunak, 75.500 gutxi gora bera, elebidun hartzaile edo elebidun oso, eta haiek euskaraz gehiago bizitzeko bidean mediazio ekosistema hori proposatu nahi diegu, eta azkenik interesatuak liratezkenak dira 150.000 pertsona ikusten da pixka bat, nun diren heldu lekuak. Beraz, eskaini da indena da dinamika oso bat, onboarding edo enberkamendu dinamika bat, ez zira lurreratu Euskal Herrira, eramaiten zaitugu, iguarazten zaitugu gure treinean. Eta konklusiorik gabe bukatzen dut, hori da? Ados. Mil esker beraz, Eneko, galderen txanda hasia itzin, Biarritzeko herriko-etxak eta Euskal Elkargoak martxan ezarri dituzten bi dispositibo ezagutzeko parada izanen dugu bideo testigantza baten bidez. Edo bestela galderen txanda irekiko dugu, Eneko. Berriz, luzeago egiten altzen nuen. Dantzatzen alduten nahi bauzu. Ez du lalaikan eginen duzu. Beraz, baduze galderarik Enekorentzat, norbaitek badu? Nik eginen dizut lehena? Egota. Aipatu duzu gutxi gora bera, baina basamortu linguistikoa aipatzen da iparraldearentzat, eta egia da gu bizi giren eremuan, Baiona Biarritzean gelun, askotan ez ote giren gu etorri berriak bezala sentitzen, han bizi den jendea baino. Bai. Edo hola ikusten gaituzte kanpotar bezala gehiago. Bai, azken moikanoak bezala edo. Hori da. Bai. Kaso egiten dut, eta konklusioan garatu nahi nuen ideia bat, berbada garatuko dudana eta hori lotua dena ere. Etorri berri askok eta frantses edabideetan indarrean den diskurtso batek, etorri berri askok, importatzen dute berekin. Frantses estatuan indarrean den diskurtso deklinista bat, arrazista bat, eskuin uterrekoa. Eta gaur egun entzuten da jende asko Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian sortu dena, eta Euskarari, ikastolei, Euskal kulturari bizkar eman da bizi izan direnak. Eta etorri berri fenomeno horrekin hasten direna garatzen diskurtso biziki itxi bat, arrazista bat. Ezagututen Euskal Herria ez dutela gehiago ezagutzen eta etorri berriak mehatxu bat direla.
Eta nire ustez biziki zaindu behar dugun zerbait da. Gauzak aldatzen dira, baina Euskal Herria, bere osotasunan, beti kokatu da Europa mendebaldeko pasabide haundiko zonalde batean. Eta mendetan zehar, beti aldatuz joan den lujalde bat da. Eta gaur egun badugu sentsazio aldaketak biderkatzen ari direla eta abiadura hundian gertatzen ari direla, baina antolatzen baldin bagira, aldaketa hauei aurre egiten aldiegu. Ez nuke nahi erori diskurtso deklinista batean eta mehatxu guzia Paristar diruduna dela eta gutxiengoan senditzen girela gure herrian. Zenta hori hartzun egiten du zemur batek errandezakena frantses estatu mailan eta gerozta jende gehiagok pentsatzen dutena. Guk, nik behintzat, eta pentsatzen dut on gogoetan parte hartzen dugunek, Euskararen aldeko borroka ez dugu logika horretan ikusten. Ez gira iraganaren alde edo izenean borrokatzen, etorkizunaren izenean bai. No? Eta jendarte ederrago, libreago, berdinago, justuago baten alde. Eta hori ez da deklinistek nahi duten jendartea. Guk bai. Hau da soinua txoan bitartean, Beste galderarik? Ez dut ikusten. Justu, oak bat, atzo justuki ez dugu, denboraren gatik ez dugu aukerarik izan hor galdera bat pausatzeko edo, eta biltzaneko dispositiboa aipatua izan delarik. Nahi nuen berriz aipatu zen eta lotua da ere gaurko hitzaldiari. Aipatzen zen momentu batean, ustut zestoan hor izan zirela hor saioak eta aipatzen ziren eskualdunak haien artean, edo batzuk erantzutela, egun nahi dugu egur artean izan. Eta aipatua izan da, sentitzen hartzera pixkat xenofobia hortan. Eta egia da, hola, urakzen dut erran izena, baina gero, eneko kraten duen bezala, behar da dena zaindu, egia da ere, adibidez guk ikusten dugu, intzak erran duen bezala, proporzioan minoritate bat geherarik, badakit hor anekdotak emaiteko, edo bintzat matematikoa den gauza bat, Ziburuko ikastora sortu zelarik, baziren 4 ikasle, eta bat zen frantsesduna. Eta beraz, frantsesak hor badu biziki euskara maila ona gaur egun. Zenta beste 3 eskualdunak ziren. Eta beste ikastora batan ematen maituzu hor 10 aur eta 5 dira hor eskualdunak eta beste 5 ez direnak. Egia da, horrek baduela, eta hori matematikoa da, eta ez da rasismoa, nire ustez, matematikoa da, horrek baduela eragina eta euskaren kaltetan dela, euskara mailaren kaltetan. Eta ez dut atera biderik, eta gainera hor gira hor 2 egun partekatzeko, goetatzeko eta hola. Baina bada, uste dut badera hori ere, bezta aipatu izan dugu, ere hainitzetan arnasguneak behar genituela. Eta behar da kasu eman, behar dugu irekia izan, eta behar ditugu gure arnasguneak ere, eta beti pentsatuz ere hor euskararen zer nahi dugun, eta ze euskara maila nahi dugun hor gure egian ere. Nahi ditugu eskualdunak, nahi ditugu denak eskualdundu, nahi dugu denek izan dezaten hor jajera baikor bat, eta ez dugu nahi ere euskara maila biztiki apara hor etorkizunean. Bertzen, ez dakitarregi izan nahi zen, baina nahi nuen pixkat hori aipatu. Soina bat dugu? Bai. Jon behar dut? Ez, egin, erantzun. Bai, interesgarria dena eta laudiotarrek egan duten bezala dena dugula irabazteko eta berrera ikitzen ari girela jendarte komplikatu gortan, Ipar Euskal Herrian, Euskara, lurraldea eta herritarren arteko harreman bat. Eta hori ez zindugu bakarrik berreraiki txoko batetik denetatik eraiki behar da, eta errealitate sozio eta psikolinguistikoa aintzat hartzea importanta da, justuka ipatzen dituzun dinamika hauek kontutan hartzeko. Nik punpean hartu nahi nuke gai hori, badelako ere tentazio bat sekulan existitu ez den ikastola baten idealizatzeko, eta ederrago zela lau ginerari klasean ez eta gaur egun. Eta nik soziologian ikasi nuen errealitatea zenbakiekin ikustea, eta gure errealitatea zenbakiekin ikusten dugularik, emaiten dit gogoa banku batera lan egitera joitea, edo etxeak saltzen hastea, zenta Euskal Gintzarekin ez dugu etorkizun handirik Ipar Euskal Herrian.
Baina herri mugimenduak ikasi dian beste zerbait da fatalitaterik ez dela eta lortzen dira gauza handiak. Dula, 60 urte ikastola sortu duten bi familiak edo 3 familiak imaginatzen bazuten 60 urte berantago 38 ikastola izango zirela eta datorren urtean 4.300 aurren einak gainduko ginuela, ez zuten sekulan sinestuko. Eta bai ikastola aldatzen ari da, bai perfil soziolinguistiko aldatzen ari da, bai gurasoak aldatzen ari dira, baina beti aldatzen ari zen. Eta ikastola garbia existitu balitz, nire nintzen ikastolan izango, zen nire familian ez da euskaldun bakar bat, nita nire arreba aparte. Eta beraz, mirakulu txiki guzi hauek aitortu behar dira eta erreproduzitzen lagundu behar dira, 80. hamarkadako jendartea ez da gaur egungoa, baina ez dudarik gai izango girela gaurko desafioai aurre egiteko. Eta horako espazioak lagunduko gaituzte. Eta horrein banoa. Eta horrein bazoaz. Aldaketa txiki batzuk eginen ditugu bideoekin arazoak baitira, beraz talde lanean sartuko gira eta ondotik ikusiko ditugu bideoak. Beraz, 14 taldetan banatuko gira eta talde bakoitzak bere gela izanen du atzo banaturiko zerrendetan adierazia den bezala. Etxean zirezten ere oharra, talde lana egiten duten bitartean zuen ekarpenak jasotzeko formulario bat prestatu dugu. Astean zehar bidali dugu, normalki eskuratua duzue, eta arazoren bat baldin baduzue, idatzi e-posta bat, aitorrabildua kulturatelier.eus elbidera, eta eskaera eginda segidan jasoko duzue formularioa. Talde lana bukatu eta atsedenaldia eginen dugu, 11-etakoa eginen dugu, eta gero ondotik itzuliko gira eta bideoak ikusiko ditugu.
Egunon berriz ere, amaiketakoa hartu duzuelakoan, berriz ekingo diogu goizontako egitarauari, eta lehen akats batzuk izan baitira bideoetan, orain lehenik Biarritzeko Herriko Etxeak eta Euskal Elkargoak martxan ezarri duten, edo ezarri dituzten bi dispositibo ezagutzeko parada izanen dugu, bideo testigantza honen bidez. Antolatu dugu Agera Planen inguruan, eta orain azalduko dizkizuegu bi praktika hor egiten direnak iparraldean. Miarritzeko Herriko Etxe mailan hor bi ekintza berri eman ditugu martxan hor din berriei begira, justuki antxeatzeko jende hori euskaratik hurbilarazten. Lehena da Biarritzerat instalatzen diren din berriak usaian badute zeremonia bat Biarritzeko udaletxeak antolaturik. Eta urten lehen aldikotz, egin genuen ere main tiki bat euskara zerbitzuarekin, iztegi batzu eskaintzeko parada emaiten ginen. Lehen aldikotz izan zen iniziazio bat proposatzea bi ordukoa urririk publiko beraz berri hori. Eta adibidez lehen esperientzia hortan, din berri ziren zeremonia hortan, eta 105 izena eman zuen beformakuntza tiki hortan parte hartzeko. Agurketak, politezi hitzak kortesia landu genuen, hainbat iztegiak ere, eta zerbait, ostatu batean zerbait manatzeko ere bizpahiru erranaldi landu genituen. Eta helburua biztan dena etzen hortik ateratzea euskaraz mintzatzeko gaitasunarekin, baina pixkat gustua piztea. Eta bukaeran, beraz, erran ginen, azaldu ginen, nola segitzen alzuten urrengo urratxa gau eskolara joanez, edo euskara ikasiz hainbat medio zilera, eta beraz, eman genizkien informazio horiek. Urtarrilan egin genuen lan dikotz, ikusiko, ea urrian izena maiten duten. Gure elkargoko hizkuntza politikaren elementu nagusietako bat da, euskarazko zerbitzuak garatzea, eta horretarako behar ditugu langileak euskaldundu. Eta langileak euskalduntzeko behar dute formatu, eta ari ginen nola eginen genuen pizteko gogo hori, formatzeko gogo hori jakinez, hainitzetan, baditugu profil desberdinak, baina hainitzetan biziki urrun dira euskaratik. Eta orduan pentsatu izan dugu bi agera mota proposatzea. Lehen urratsa izan da, jakinez langile berri guziak gure elkargoan badutela, deitzen dugun integratzeko eguna. Egun horretan, denak langile berri guziak biltzen dira, eta hastapeneko helburua zen, oinarrizko elementuak jakinaraztea elkargoari buruz, nola sortu zen elkargoa, funtzionamendua, zein diren horren ematen diren politikak. Egun horretan ere badira tailer desberdinak, eta horietako bat da gure zuzendaritzak antolatzen duen hizkuntza politikaren aurkezpena. Esplikatzen dugu zer den elkargoaren hizkuntza politika, nola antolatua den, esplikatzen dugu zein den desberdintasuna euskararen erakunde publikoa eta euskara elkargoaren artean, pixkat eskumenak nola partekatuak diren. Eta gero azaltzen diegu ere ze lan mota egiten dugun, bai udalekin, bai orzandegiekin, aisialdi zentroekin, eta gero elkargoko beste zerbitzuekin, adibidez nola ze lan mota eramaten dugun euskara garatzeko garapen ekonomikoan, hirigintzan, ingurumenean. Eta bukatzeko, pixkat ematen ditugu ere hizkuntza politikaren garapenaren adierazle batzuk. Eta adibidez erraten dugu zenbat diren zenbat eskolatan ikasten alden euskaraz, zein diren elebidunak edo murgiltzean, zenbat aisialdi zentrotan ikasten alden euskaraz. Ordu bat da bakarrik, baina ikusten dugu langile guziak parte hartzen dutela tailer horretan. Ohartzen gira ere gehienetan badutela asmoa, segitzeko asmoa. Zinez jakinarazten digutela interesatzen zaiela, zerbait pizten dugu horrekin. Ordu horren ondotik proposatzen diegu bigarren urrats bat. 12 oren, beraz 12 oreneko sensibilizazio bat proposatzen diegu. Hortan aipatzen dira euskara eta kultura. Soziolinguistikako elementu batzuk ematen ditugu.
pixkat azaltzeko zein den euskararen egoera, eta gero kultura ere aipatzen dugu. Guretzat oso importantea da egitea lotura bat euskara eta kulturaren artean. Oartzen baigira, azkenan jendeak behar diotela ere zentzu bat eman hizkuntzari eta zentzu bat emateko hizkuntzari behar dela lotura bat egin kulturarekin. Urte guziz 40 bat formatzen ditugu eta izan emate gehiago badira, baina ezin egu baiatzeran denei. Eta gero ez badute ere formatzeko gogo hori, badituzte bintzat oinarrizko elementu batzuk hizkuntzaren inguruan. Azkenean denek ez badute ere formatu nahi, denek jaso dute zerbait, denek ukan dituzte oinarrizko elementu batzuk, eta nahi dugu pentsatu denak jabetuko diela gure hizkuntza politikaren garrantziaz. Bideo honen ondotik beste bat ikusiko dugu orain, Gipuzkoako oso sarrazakeria elkarteko Itziar Gorostidirekin grabaturiko elkarrizketa izanen da, eta bertan, eta zu nongoa zara egitasmoa zariko da, egindako ikerketak, utzitako emaitzak eta etorkizuneko erronkak aipatzen ditu. Gutxi asko denok susmatzen degula sos arrazakeria zertan dabilen, baina esplikatuko zenuke apur bat zuek ze lan eremu edo ze lan hildo jorratzen nahi zeaten noain? Bai, Gipuzkoan hartatzen dugu eta aurrera eramaten ditugun proiektu eta programa ezberdinak oso errealitatean beharra ikusten dugunaren araberakoak dira, oso startuta daude hor. Orduan, guretzako oso area garrantzitsua eta potenteena erabiltzaileek gehien ezagutzen gaituztena da aholkularitza juridikoa. Gero daukagu oso area garrantzitsua guretzako ere bai mentoretzarena. Orokorrean, harrerak egiten dira oso plano profesionalean, gizartearen erresponsabilidadea harreran. Gizarte bezala, ez maila profesional batean, baizik eta zehose sozialagoa, hori ez da hainbeste jorratzen. Orduan, gure proiektu hauek, bai dazkagu bi, Urretxindorra eta Izan Harrera, oso sartuta daude hor, eta aisialdia jorratzen asko. Hezkuntza saila ere, guretzako gai garrantzitsua da, hori, heziketa antirrazista maila ezberdinetan. Eta horren barruan, sartuta daude zurrumurruen aurkako estrategian, ZAS sarean, eta, pixkat gaur hitz egitera gatozena kontestu horretan jaio da. Gaur bereziki landuko dugu eta zu nongoa zara lanketa. Esplikatuko diguzu ze indan lanketa horren helburua eta ze pertsona motarekin edo lanean aritu zareten? Hori IAP bat izan da, ikerketa parte hartzaile bat, aurrek urtean aurrera eraman genuna, eta hori jaiotzen da duela 2 urte egin genuen bideo bat, deitzen dela Hemen eta Han, eta dira herrian, hemen gizarte honetan gizarteratu diren, bai hemen jaio direlako, edo oso txiki etorri direlako gazteen bibentziak, baina beraien familiak jatorria atzerrian dutenak. Eta fenotipoagatikan eta beraien itxuragatikan ere hemen irakurtzen ez zaienak. Oso interesgarria iruditu zitzaigun gai horretatikan tira egitea eta ikerketa bat egin genuen ikusteko gaur egungo Gipuzkoan hori nola dagon. Orduan, fase ezberdinetan planteatu genuen ikerketa bat izan zen. Lehenengo fasean eztabaida taldeak egin genituen ikusteko ze kolektiboa nola dagon, ze aurreiritzi eta estereotipo aurkitzen dituen egunerokotasunean, eta horri nola egiten dion aurre. Estrategiak dituzten hori afrontatzeko. Hori, bigarren fase batean kontrastatu genuen dagoen marko teorikoarekin eta pixkat hontaz idatzita dagoen guztiarekin, eta gero beste 3. fase bat egin genuen, konklusioak eta erantzunak eukita, beste berriro eztabaida talde berriekin kontrastatu genuen. Eztabaida talde desente egin ditugu eta bai saiatu gera oso heterogeneoak egiten. Egin ditugu bai gazteagoekin, unibertsitateetan, herri txikitan, herri handiagoetan, kolektiboara bera ere diana diren gazte hauekin, etorri berriekin ere bai, helduago gazte egoeran beraien migrazioa egin duten gazteekin, ere behaiek aurkitzen diren eta ezberdina den, batzuen eta besten artean,
autoktonoagoekin, herri txikiagoetan, migrazio gutxiago dagoen talde heterogeneagoekin ere bai, pixkat kontrastatu behaiek nola ikusten duten hau. Horra aipatu duzu kontzeptu bat, bikoiztasun identitarioa edo nortasun dual hori, badakazu esplikatzea hori zer dan eta beraiek nola bizi duten bikoiztasun hori? Claro, esan duten bezala oso heterogeneoa izan da, eta orduan bizipenak ere oso ezberdinak dira, ez dago bizipen berdin bat. Baina bai orokorrean aurkitu dugu, bizi guztia hemen egin duten gazteak, kulturalki eta gizarteratzea hemen egin dutenak, kuadria dituztenak, bai bizi dutela dakatela sentsazio bat, nun ez dia guztiz hemengoak sentitzen, ze beraien inputak eta galdera ere bai, ez? Titularena zunongoa zaran galdera horri hemengoak esaten badute, generalen interpelazioa izaten da, ezin da, osea, zure fenotipoagatikan ezin da. Eta orduan hor bai dago dualidade hori, nun esaten dute ez diala guztiz hemengoak sentituak, ez dietelako, ez, beraien inputak hortik handi joazelako, baina gero, familiarekin oporretan eta jatorriko horrera joten diranean ere bai, hangoak ere ez direla sentitzen, ez. Orduan, dualitate hortan bizi dira. Eta hori ere prozesuan komentatzen dute, ez? Porque gero ere badaude beste batzuk eta badaude beste reflexio batzuk positiborago, alderdi positiboago batera eramaten dutenak eta esaten dutenak hori aberasgarria dela ere bai, ez? Igual badirara ere bi aldekoak badaukatela hemengoa, hemen jaio dira, hemen sozializatu dira eta hemengo bizipenak dauzkate, baina hangoak ere badirela eta hori aberatsa dela. Eta bikoiztasun hortan, hemengoa eta hangoa, bikoiztasun zea hortan, euskerak ze toki dauka beraien identitatean. Ze hor badago esaldi bat, ni atentzia eman didana, eta da, hemen jaiotako pertsona horiek ez direla euskaldunak bestela definitzen, baina bai esaten dutela hemengoak direla, eta euskera badakite. Eta horrek pixkat, igual beste ikuspuntu batetik atentzia ematen du ez, hemengoak dira, baina ez dira euskaldunak, nahiz eta euskera jakin. Guk irakurtzen dugu erreakzio bat bestela. Ba, azkenean hori askotan behaiek esaten dutelako hemengoak diala eta erantzuna da ez. Ez, baina eta zure gurasoak nongoak dira. Deitzen zaie bigarren belaunaldia. Osea, ia izenak ere hor jartzen du oztopo bat, ez? Da, como askorentzako ezin dira hemengoak izan fenotipoagatikan, beraiek hemen bizi diranean. Orduan, nik bai uste dut horrelako saldiak badaukatela atzetikan erreakzio bat, dezuk esaten badezu ni hemengoaz naizela, ba ez naiz hemengoa eta listo. Horregatikan esaten nun prozesuak direla ere bai. Gero beste momentu batean eta segun eta zeinekin eta bere kuadrillakin ere bai, badakite hemengoak direla ere bai, ez? Azkenean hemen bizi izan dutelako bizi guztia. Baina ez da hainbeste definizio bat, ez naiz euskalduna, ez naiz, ez dauka gehiago bibentzia horrekin, ez? Eta beraien, ba azkenean mekanismoekin, estrategiekin horri aurre egiteko. Eta euskerak, ba euskera oso gai potentea da. Euskarak nik beti esaten dut, jende asko pizten du. Ba, azkenean badaude bi ikuspuntu oso polarizatu euskararen inguruan. Badago euskera altxor bat bezala bizi duenak, eta gero badago beste kolektibo bat bizi duena beraientzako euskera zehose eskuragarria ez dena eta kasi privilegioa dena, ez? Eta behaiek horrez direnak sartzen. Orduan, badira, ba hori, oso bizipen ezberdinak. Eta kolektibo honekin, ba berdina, oso bizipen ezberdina dauzkate, asko ere bai depende de nun migratu duten. Herri txikitara migratu duen gazte batek, nun behazan razializatutako gazte bakarra, eta bere sozializazio guztia euskeraz egin du, eta bere kuadrillak euskeraz egiten du, beretzako ez da arazo bat, euskera. Baina, beste ikastola batzutara hor geto niri hitzatzait gustatzen, baina bueno, badakigu zertaz egian hitz egiten, kontestu horietara migratu dutenak, beraien gurasoak euskerara aktesorikan eduki ez dutenak, eta beraientzako euskera ikastolan inposatu dioten zehoze izan dena, baina gero bere egunerokotasunean, bere eskolaz kanpo egindun kuadrillarekin, bere barrioan ez bada hitz egiten euskera, etxean ez bada hitz egiten, eta ez badauka beste loturarikan euskerarekin, bai da zehoze gaizki biziduna. Eta gero dago kasuistika bat, eta hori uste denok ezagutzen degula, beren itxura arrazializatuagatik euskeraz hasten direnean inguruko jende harritu egiten da, ez? Nola izan liteke pertsona bat euskeraz ari dena itxura horrekin, ez? Hori nola bizi dute hauek? Ba, berdina, askotan ere danak ez dazkagu egun berdinak. Baina bai aurkitzen dira egunerokotasunean, inorrek ez duela espera beraiek hori hitz egitea, eta bai, hor badago ere ez, mikrorrazismo puntu bat horrekin. Gero bai, gehienak esaten dute, euskeraz hasten badira, eta
orokorrean baikortasunarekin, ez? Jose ondo hitz egitezula euskeraz, eta saiatuko nahi zurekin euskera egiten, eta hola, ez? Horra aipatzen duzu lanketa hortan, eta zuk ere guantxe bertan esan duzu, estereotipo eta aurreiritzien biktimak direla, ezta? Eta gero lanketan, proiektuan agertzen da nola garatzen dituzten aurreiritziei edo zurrumurruei edo estereotipoei aurre egiteko estrategiak. Eta hor nabarmentzen duzue, modu individualen egiten dutela eta abanikoa oso zabala dela, ez? Hasi eta etxipenetik jarrera aktibo eta ia konfrontazioraino. Hori atentzia eman dit, hori oso modu individualean lantzen dutela, eta akaso euren artean ere ez dutela konpartitzen, ez? Egoera horiei nola aurre egin, edo... Bai, guri ere atentzia ditu dugu. Bai, guri ondorioetan ere jarri dugu. Guk igual, bai, espero genuen estrategia kolektiboa goren bat, baina gehiengoa izan da maila individualean beraien nola hartatzen duten. Osea, asko entzun dugu ez lo que hai. Osea, badago hor etximen puntu bat, ez, de hau gertatu zait bizi guztian, honekin aurkitu naiz bizi guztian, eta honekin jarraituko naiz aurkitzen. Kontatzen dute ere bai, askotan gizarteak bertan barruan ez gerala konturatzen ze puntuaino dazkagun mikrorrazismo horiek, hitz horiek, esaldi horiek berneratuta, ez? Eta beraien egunerokotasunean, kuadrillan, ez da bizi dituztela bai, askotan esaldiak egun batean bromagoa hartzen duzula, eta beste batean igual gehiago molestatzen dizuna. Eta horrekin ere bai, askotan esaten dute, ez dauzkatela beti estrategiak hori hartatzeko eta ez bukatzeko azarraldi batean. Orduan egiten dutena asko da isildu, ez esan, konturatu, honek ez zidan niri gaizki egin nahi, etzan, da barneratuta daukan zehose, baina ez da nire kontra, ez? Estrategiak hortik handoaz. Baina bai esaten dute hori egunerokotasunean bizi dituztela, eta ez badezula bizi egunerokotasunean etzeala konturatzen ze puntuaino gizarte bezala badago hor arrazakeria sesgo bat, gure gizarteen strukturetatik datorrena. Dazkagun esaldietan, dazkagun ekintzetan, egiten diren galderetan. Galdera, bera, zu nongoa zara. Galderak berak arrazializatzen duela, oztopo bat jartzen duela. Ni hemengoa, baino, eta zure familia orduan, Bukatzeko lanean aipatzen dituzue lau estrategia hartu behar diela kontuan, ez? Hain zuzen ere, egoera hauei aurre egiteko edo konpontze bidean jartzeko. Esplikatuko zen dituzke zein dian lau estrategia horiek eta zertan datan? Bai, guk lehenengo hezkuntza gehiago, ez? Prebentzioan gehiago, sentsibilizazioan, intzidentzia gehiago egitea, ez? Iruditzen zaigu, teorikoki badakigu, ez dela razista izatea txarra dela, eta ni ez naiz, baina, esaldi hori askotan dago. Kritikotasun hori fomentatzea basikoa iruditzen zaigu, oso garrantzitsua denen artean, kolektibo guztien artean. Gero hori, irakaskuntzan, bai beste IAP bat da, baina bai gaur egungo kurrikulumean, transversalitate hortan ideia garrantzitsuak eduki behar ditunak ikastola guztiak, berdintasuna, hezkidetza, hor bai ikusten dugu orokorrean hezkuntza antiarrazista, interkulturalitatea ulertzen da dagoela beste ideia horien barruan, eta guri iruditzen zaigu ez badezu ateratzen askotan ez dakigula ondo zein non dagoen marra, baina prebentzioan ez da lantzen. Garrantzitsua dela gai hauek mahairatzea, argi ukitzea, bai pertsona errealizatu bat daukazulako edo eduki gabe interkulturalitatea datorren zehose da. Politika publikoen inbertitze hori ere bai guzti hortan eta erraminta gehiago sortu eta honi atentzio gehiago jarri. Askotan aldarrikatzen dugu euskera sustapenaren mundutik, euskerak integraziorako zubia izan behar duela, aldiz beste diskurtso bat badago, euskera oztopo dela integraziorako. Bi kontu hauen artean, zein izan liteke bide bat lehenengoa gehiago jorratzeko bigarrena baino, edo bi kontuak elkartzeko, hau da, integrazio soziala eta hizkuntz integrazioa? Oso galdera potentea, oso galdera interesgarria, eta erantzun bat simplea eta erraza ez daukana. Nik uste dut izan behar dela zehose pluralagoa, alde horri ezberdinetatikan eta kolektibo ezberdinetatikan eta instituzio ezberdinetatikan ere eseri eta landu eta zehose reflexionatu behar dena. Guk ikusi duguna da, badagola kolektibo asko euskera erabili behar ez badu, erabiliko ez duena. Gaizki bizi duelako. Orduan, nik uste dut atentzioa hor jarri behar dela. Zehozen nerea dena bizitzea, nik nahi detena erabili, behar ez detenean ere bai.
Baina nik uste dut izan behar duela esfortzu kolektibo bat. Bai. Eta gero konturatu ere bai, gaur egun hezkuntza ez dagoela eskuragarri kolektibo askorentzako. Ez, adibidez, epetan, gaztelania erakusten da, etorri berri diren askorentzako, eta erraztasun asko daude, euskera, ez dauka inbeste ordutegi, garestiagoa da, segun eta zen maila ekonomiko daukazun, segun eta zen lan daukazun, ez dakize. Ez ja bakarrik gazteak, bai, ez? Aurrak badaukat eskuragarri ikastoletan. Baina gazte horiei, nahi badiete beraien etxeko lanekin gurasoak lagundu, guraso horientzako gaur egun eskuragarri ez dago. Ez da errealitate bat, eta hortikan igual ere pixkat pentsatuko bagenu eta zehoz eskuragarriagoa egin kolektibo ezberdinentzako, nik uste dut ere estrategikoki interesgarria izango litzatekeela. Eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Eta bideo hauen ondotik berriz ere hitzaldiekin segituko dugu, Maialen Zuazu eta Iratxe Lasarekin orain, Maialen Zuazu Euskara Teknikari lanetan ari dau eman, eta Iratxe Lasa gaur egun Markina Semeingo udaleko alkatea da, eta aldi berean UEMako zuzendaritza taldeko kidea ere bai da. Aipatuko duten gaia izango da Euskara eta Kultura Artekotasuna proiektua Markina Semeinen. Bueno, eguerdion. Ni Maialen Zuazu naz, UEMako Euskara Teknikaria, da bera Iratxe Lasa. UEMako hainbat herritan egitasmo bat daukagun martxan, Euskara eta Kultura Artekotasuna uztartzeko helburuarekin eta egitasmo horren berri ematera gatoz gaur. Eta bereziki Markina Semeinen garatzen ari garen esperientziaren inguruan hitz egingo dizuegu. Bueno, zein da abia puntua, ez da, egitasmo honen abia puntua? Udalerri Euskaldunetan eta arnasgunetan aldaketa asko sumatzen ari gara azken urteetan. Horren atzean hainbat faktore daude, faktore demografikoak ere badaude, eta besteak beste nabarmendu nahi dugu asko direla estatu kanpotik etorritako famili kopuruen igoera. Ez da, asko hasi dira, eta horrek ezinbestean badu eragina. Udalerri euskaldun batetako euskararen egoeran, euskararen erabileran edo hizkuntzaren kudeaketan. Guk oso argi daukagu eta beti nabarmentzen dugu beste faktore askok ere eragiten dutela udalerri batetako euskararen egoeran, eta proposatu aldugu monografiko bat pantailen edo ikusentzunezkoen kontsumoek euskararen erabileran duten eragina aztertzeko, baina hori beste baterako utzi beharko dugu. Esan dakoa, realitate berri baten aurrean aurkitzen gara eta erronka horri erantzuteko sortu den egitasmo bat aurkeztera gatoz. Hasieratik Mondragon Unibertsitateko UESiko lankideen aholkularitza izan dugu, eta eskerrak eman nizkieke Karmele Perez eta Amelia Barkini, prozesu honetan bidelagun izan direlako. Eta nabarmendu nahi dut, prozesu edo lanketa hau udalerri euskaldunetarako eta arnasgunetarako prozesu berezitu bat dela. Eta uste dut, aurkezpen hau ere begirada horretatik entzutea garrantzitsua dela. Euskaraz bizi diren herrietaz ari gara. Zeintzuk dira helburu estrategikoak? Esan bezala beste zer baino lehen euskaraz bizitzea. Guk ikusi ditugun aldaketak eta datozen aldaketak erreparatuta, uste dugu udalerririk euskaldunenean ere euskararen etorkizuna ez dagola bermatuta, neurriak hartzen ez badira. Eta horregaitik, gure herrietan euskaraz bizitzen jarraitzea eta euskarari erabateko lehentasuna ematea funtsezko izango da. Era berean, esan dugun bezala, herritarren artean gero eta gehiago dira jatorri atzerritarrekoak, eta euren komunikazio behar horiek bermatzea eta horretarako bide eta modu berriak ere topatzea guri ere badagokigu. Eta are gehiago, hezkuntza komunitateari buruz hitz egiten badugu, ze edozein gurasorentzako oso garrantzitsua da seme-alabaren ikasketa prozesu horretan parte izatea eta ikasketa prozesu hori ondo ulertzea. Eta bi helburu hauetatik etorriko litzateke hirugarren helburua, kultura arteko harreman horiek eraikitzea, zubiak eraikitzea, eta denon parte hartzea sustatzea herriko bizimoduan edo hezkuntza komunitateko bizimoduan. Prozesu honen nolakotasuna edo, eragileak protagonista izango diren prozesu bat izango da, kolaboratiboa, komunitatean eraikitzen dana,
eta eragile ezberdinen arteko elkarlana sustatuko duena. Hasieratik, eskoletako zuzendaritza taldeetako kideak, irakasleak, gurasoak, familiak, udaletako ordezkariak, herri eragileak danok elkarlanean jarriko ditugu helburuak lortze bidean. Beti esaten dugu dana Zaldibin hasi zela, eta horrela izan zen, Zaldibiko Lardizabal eskolako kideak, badira urte batzuk gurekin kezka bat konpartitu zutela, kezkatuta zeuden alde batetik hezkuntza komunitatean egin beharreko hizkuntzaren kudeaketarekin, gero eta guraso gehiago zeuzkaten euskara ulertzen ez zutenak, eta orduan zalantza ezta, nola egin guraso bilerak, nola bideratu gurasoei mezuak, idatzizko ohar horiek, eta era berean, zalantza zeukaten kezkatuta zeuden ere, hezkuntza komunitateko bizimodu horretan guraso askok ez zutelako apenas parte hartzen. Erronka edo korapilo hauek askatzeko jarri ginen lanean, euskara erdigunean jarrita, eta UESikoen aholkularitzarekin bilera pilo bat egin genituen, ordu pilo bat inbertitu genuen, hausnarketa sakonak egin ziren eta bide horri bat diseinatu zen. Eta pausuak ematen hasi ginen. Ez genuen denbora asko behar izan konturatzeko Zaldibin ematen zen testu inguru hau eta zeuden erronka hauek ez zirela Zaldibikoak bakarrik. Beste hainbat herritan ere egoera bera ematen zela eta horregaitik hurrengo ikasturtean baloratu genuen proiektu hori estrapolagarria zela beste herri batzuetarako eta beste 6 udalerri txikitan martxan jarri genuen egitasmoa. Kurtso honetan martxan daukagu 14 herritan, Euskara eta kulturartekotasuna uztartzeko lanketa hau, tartean daude Azpeiti eta Markina Semein bezalako herri handiagoak, gero Iratzeke azalduko duen bezala, eta datorren kurtsora begira dagoeneko lehenengo pausuak ematen ari gara 17 zentro berritan. Zer da lortu nahi duguna? Helduei dagokionez, euskara ikastera animatu nahi ditugu euskara ez dakitenak, jarrera begikorra eta begirunegia izatea euskararekiko, baina baita gure herrietan dauden famili hizkuntza guztiekiko ere bai, famili guztiek informazioa jasotzeko eskubidea bermatua izatea, eta gure herriko euskaldunek ume guztiei euskaraz egitea. Ze jatorri edo itxuraren arabera ez da beti horrela izaten. Ume edo gaztei dagokionean euskararen ezagutza bermatzea nahi dugu, udalerri euskaldunetako umeak euskaliztun oso izatea, horretarako euskararen erabilerako gune ezberdinak baliatuta, eta euskararekiko jarrera ona izatea ume eta gazte horiek, eta horretarako ezinbestekoa da ume edo gazte horien erreferente diren guraso eta helduak ere jarrera on hori adieraztea. Urratxe ezberdinak ematen dira prozesu honetan, beste zer baino lehen gaiaren kokapena eta adostea dago, ikusi behar da herri edo eskola horretan ea beharra dagoen, ikusi behar da ea baldintza zehatz batzuk ematen diren, eta ea inplikatuta egongo diren eragileak prest dauden lan inbertsio hori egiteko, eta emango diren edo planteatuko diren aldaketa praktiko horiek emateko. Behin prozesu hori adostu ostean markoa partekatzea da hurrengo urratsa. Zertaz ari gara markoari buruz hitz egiten dugunean? Adostasun bat da, oinarri filosofiko bat edo marko teoriko bezala ikusi dezakegun zerbait. Honek eskatzen du elkarrentzute ariketa bat egitea, empatia saio potente bat egitea, gainontzekoen beharrak, bizipenak eta minak entzun eta aurrera begira denon artean zer egin dezakegun adostea, ezta? Eta ariketa hau ezinbestekoa da gurasoekin egitea, irakasleekin egitea eta herritar guztiekin egitea, ezta? Gero komunikazio formatuen adostea egongo litzateke. Formatuak zer dira? UESikoek bai hezkuntza komunitatean eta bai herri mailan hainbat komunikazio egoera aztertu zituzten eta komunikazio egoera horietan euskarari lehentasuna emanda, lehen aipatutako ulermen hori eta parte hartze hori sustatzeko estrategia batzuk diseinatu zituzten, ezta? Eta estrategia horiei formatu izena jarri genien. Eta gero implementazioa dator. Nik uste dut hau dela prozesu honek daukan balio erantzi importante bat. Gu ez gara maila teorikoan geratuko, ez gara hausnarketa batean geratuko. Hemen gauzak aldatzeko proposamenak egongo dira, urrats praktikoak ematea proposatuko da, eta egiteko modu berriak
planteatuko ditugu. Eta gero, sistematizatzeko erabakiak hartzea eta hurrengo urratsen diseinua eta balorazioak etorriko lirateke. Esan bezala, formatu edo estrategia horietako batzuk aipatuko dizkizuet, gehiago ere badaude, baina hauek dira oinarrian hasieratik erabili ditugunak. Adibidez, eskolan egiten diren bileretan edo udal batek egiten duen bilera edo jarduera baten aldi bereko itzulpena erabiltzea planteatzen da. Eta horrela lortzen dugu bilera bakar bat egitea, bilera horretan guraso guztiak batera egotea edo herritar guztiak batera egotea eta ez bi bilera ezberdinetan hizkuntzagatik bereiztuta, bilera euskeraz egitea lortuko dugu eta era berean euskara ulertzen ez dutenak aldi bereko itzulpenari esker aurikularretatik itzulpena jasotzea eta ulermen hori bermatzea. Gela bileren eredu berria, eskoletan guraso bilerak egiten direnean, kurtso hasieran, tutoreak bilera horiek egiten dituenean, guk eredu berri baten arabera egitea planteatzen dugu. Eredu horren arabera, eman beharreko informazioa era laburrean hasieran emango da, aldi bereko itzulpena erabilita beharrezkoa bada, eta gero gela bilerako tarte handiena talde dinamika batek hartuko du. Eta talde dinamika horri esker, elkarrekin hitz egiten eta hausnartzen jarriko ditugu, ordura arte oso harreman gutxi izan duten gurasoak. Eta honek ere arrakasta handia izaten du, hortik harreman eta konplizitate berriak sortzen direla ikusi dugulako. Geletako gurasoen WhatsApp taldei dagokionez, WhatsApp talde horiek Telegramera pasatzea proposatzen da. Telegramak, ezagutuko duzu, WhatsAppak eskaintzen dituen antzeko zerbitzuak eskaintzen ditu, baina oso modu errazean ahalbidetzen du euskaraz idatzitako testu bat norberak bere hizkuntzara itzultzea. Eta horregaitik familientzako idatzizko oharrak edo udal batek bidaltzen dituen mezu edo oharrak ere Telegrameko edatze kanaletatik egitea proposatzen dugu. Herriko eragileekin formatu hauen lanketa egitea ere proposatzen da, eta gero komunikazioa eta informazioaren zabalkundea, ezta? Informazioa azkenean biderkatzailea da, eta uste dugu oso importantea dela prozesu honetan ematen den urrats edo egiten den ekimen bakoitza zabaltzea herriko sare sozial, udal aldizkari edo edozein komunikazio bidetatik eta herritar guztiek bat egitea prozesu honekin. Esan bezala, iazko ikasturtean proiektu pilotu berri bat diseinatzea erabaki genuen, interesgarria iruditu zitzaigulako herria handi xamar bat hartu eta herri horretako zentro guztiak eta herriko eragileak batera lanean hastea, herri estrategi bat sortzea azken finean, eta horretan gabiltza Markina Semenen eta nor hobeto hori azaltzeko Iratxe Lasa baino. Bueno, hasi aurretik argitu nahiko neuke hemen atorrela alkate moduen, baina zuek apur bat batzuk ezagutzen nauzue ja urteetatik, ni euskara teknikari izanaz Markina Semenen, 11 urtez, ondoren Markina Semenen Institutoko irakaslea naz, lanbidez, IPI, ere IPI irakaslea izanaz, da hizkuntza irakaslea lanbidez, eta orain euskara zinegotzi, eta orain alkate. Horrekin zer esan nahi dut. Proiektu honetan ikuspegi anitza dauketela, bai irakaskuntzaren ikuspegitik, euskara teknikaren ikuspegitik, eta orain ikuspegi politikoagotik. Markina Semenen argazki labur batean, 5.000 biztanle pasatxo, euskararen ezagutza 76%, eta beste datu bat emango dizuet, euskararen erabilera 80%, kale erabilera. Eta batan batek, matematika ez da neure forti, baina batan bateri, kabliek esan dago, ze pasatzen da hemen. Oso datu interesgarria da, batez be proiektu oneri dagokionez, bai? Ze esan nahi da horrek, euskaldunak ez diren 24% horretatik, bai, eta kontuan eukita 24% horretako 16% kanpotik etorritako edo herritar migratuak direla, horrek zer esan nahi dau, argi eta garbi esan nahi dau, euskaldun autoktonoon kalearen, poderioa edo kolonizazioa handiagoa dela.
Eta horrek ere datu interesgarria ematen digu, hau da, non daude datu horretan herritar migratuak. Bigarren datuan daude, bigarren hizkuntzarik entzunena ez da gaztelania beste hizkuntzak. Esango genituzken multzo batean aztertu izan ditugu. 3 zentro daude, 0-16 bitarteko publikoa, 3 zentro ezberdinetan, hezkuntza publikoak zentroak banatzen ditu etapetan, orduan 3 zentrotan banatzen dana, ikastola 0-16 batzen dituena, itundua, eta gero leharti hau ere itundua, batxillerrerako. Baina gero, herriak ditu eragile, hezkuntza formaleko eragilez aparte, hezkuntza ez formaleko eragile oso potenteak. Eta lanketa handia egiten ari garaia urteetan, eta orain asko indartu dugu bebai, herri hezitzailearen ikuspegi horretan, hezkuntza ez mugatu, ikastetzek egiten duen lanera hezkuntza, hezkuntza da, hasi eta amaitzen den prozesu bat, goizeko 8 esnatzen denetik, umiek, eta etzeratzen den arte, eta gero etzeko hezkuntza, baina eskolatik kanpo jasotzen daben hori ere hezkuntza da. Eta, herriko eragileape oso interesgarria izan zen, hemen txertatzea. Markina Semengo egoera, 16,17 bat herritar migratu, ez da barria, ez da oraingo asuntoa, orain dela 20 urte, herritar kopurua portzentai aldetik oso altua zen. Gainera, 3 talde handitan, bereziki banatuta, Senegaldarrak, Errumaniarrak eta Marokoarrak batez ere, horrek ziren 3 talde handi, ari da, ontxe momentuen, gora ari da Hego Ameriketako jentea eta, baina 3 talde horrek, zer esan nahi dago horrepe bentaja deituko dugun gauzatxo bat, eta lehenengo hizkuntza erdara edo gaztelania barkatu, gaztelenestan beste hizkuntzekin zetozela, eta hori neurri batean ikusten gendun basala, abantaila bat, euskararekin topatzen ziren, gure udalerrian euskara zan nagusi, eta orduan euskararekin topatzen ziren, da euskalduntzea nahiko harin edo erreze azten zabien, baina ere arrazializazio maila altua, hau da, biztara ere, oso biztara zan fenomenoa. Orduan, ibilbidea 20 urtekoa, 20 urteko ibilbide honetan, ondorioak asko, ez dakitzelan laburtu be, baina pasatu ginen esatateko terminologiatik, etorkin hitzak semantikaz daukan konnotazio hori baztertzera pasau ginen da orduan etorri barri, baina gaur egun esaten dugu, baina gaur egun gure eskoletan guraso diran herritar migratu horiek, kasu batzuetan hemen jaiotakoa dira. Edo, noz da etorri barri? 20 urte etorri barri? Orduan, orain pasatu gara, proiektu guztionek ere mandozko aukera terminologiare hori aldatzeko, eta gaur egun migratu esaten dugu. Baina, badaukagu, orain bideoan, ikusi dugun bideoan, sosarrazakeriaren inguran, gauza asko komentatu dire, eta geu asko ibiltzen dugu zenak, daukagu bigarren belaunaldiak, hemen jaiotako horrek, bai, eta horiek etorkinak dira. Ikasle etorkinak, esatu esku eskolatik, ikasle etorkinak. Baina hemen jaiotakoa dira, horrek ez ikasle etorkinak. Ikasle arrazializatuak, etorkinen seme alabak, kostatzen jaku terminologikoki gauzak ondo adieraztea, nin lelena, askotan parabitzen pentsamen behar dut, eta nola adierazi, zer diran. Orduan pasatu ginen, pasatu dugu fase asko, 20 urtean, 22 urte, ni euskateknikari hasi nintzanetik, asko, batez be, ikusten gendun integrazioa eta euskalduntzea esala oztopo bat, ze euskaldun duingo ziren, eta orain dela 20 urte gure filosofia zan, tranquil, honek euskaldun duingo die, honek seme alabadanak euskaldun duingo die, eta arazoa konponduta dago, markinak ez dauka, eta ez da horrela izan, ez? Euskaldundu dire, baina ondino, kulturalki, igerten dugu, badauela zer hobetu, ez da? Ez dagoela erabateko integrazioa. Uesirekin hasi ginen, eta komentau duten moduan, importantena izan da marko teorikoa. Hau da, konpartitu daigun, benetan hausnarketa bat, hori, zer dira, etorkinak dira, ez dira, zer dira, zein da euren egoera, alkar ezagutu, marko teorikoa bai eskoletan,
gero beste eragile batzuekin, eta batez be, sareak sortu, herritar migratu horien errealitateak lehenengo eskutik ezagutzen eta aritu gara. Formatuen lanketan, eta egia da, hau ez dela soluzionatzen Telegram, zer egin dozue Telegrama? Bale, jazta. Ez da Telegrama izala, ez. Lanketa handia da, ondino eskara heldu, guraso taldetan Telegrama instalatzea da sekulako borroka. Sekulakoa, eta nina zelako guraso, lau taldetan, lau seme alaba ditut, lau guraso talde, zelako lana, ze hori ere ez dut esan, baina guraso ere banaz, orduan. Sekulako lana Telegrama instalatu arazi jenteri eta Telegrama erabiltzen. Bai? Hezkuntzaren ikuspegi integrala, eragile ezberdinak ere inplikatu, ez soilik eskolak eta udala, eta komunikazioa landu, eta batez ere sareak sortu. Laburtu ze, meza hostia, aurkezle argezten bada, ja, ez dutzeko, bost ondorio, 20 urtetako ibilbide honek niri bost ondorio. Eta lehen ikusten dut, aurreko bideoan agertu direnak, ez dire talde homogeneoak. Ez da talde homogeneo bat, ez dira herritar migratuak, eta danak talde baten, talde oso heterogeneoa da, jatorri oso heterogeneoekin, egoera eta bakarkako egoera pertsonal oso heterogeneoekin. Eta hori kontuan hartu behar dugu, danak ez du danontzako balio. Ikuspegi integratzaile eta osotasunan, euren errealitatea ondo ezagutu behar da. Errealitate oso bereziak dituztelako, eta errealitate horietara moldatu behar dugu geure ekimenak. Erakarri, hasieran berba egiten genduan, etorkiak erakarri behar ditugu, elkarren gana hurbildu behar dugu, ez erakarri, elkarren gana hurbildu behar dugu. Gero sare pertsonalak, komunikazioa, ez da soilik, eta guari gara QR-ak erabiltzen, ez da, gu euskarazkoa da gure euskara hutsezko formatua ditugu komunikazioan, QR-ak erabiltzen hasi gara, eta QR-en bitartez, gaztelaniazko bertsioak edo, gaur egun, itzultzaile automatikoekin hasi gara beste hizkuntzetako bertsioak ere plazaratzen QR-en bitartez. Baina funtzionatzen dauna da pertsonalki jun, batekin, bestearekin, etorri zaitxe saio honetara, berba ingo dugu, benga lagunduko zut, umeak zaindu, porque, asko tortzen dira umeekin, saioetara, uren errealitateak, eta gero zeharlerro bat da. Zeharlerroa esaten dugunan, euskara berdintasuna, ez da, danadia zeharlerroak, beste zeharlerro bat, eta udal ikuspegitik zeharlerro moduan hirigintzatik ere lantzen dugu hau. Hirigintza, berdintasuna, hau da, edozein ekimen martzan jartzen dugunean, kultura, dan auki behar dugu, kultura artekotasuna oso presente. Eta, listo. Minuto bat, benetan, horize, askotan idealizatu egiten da prozesu hau, eta ezin dugula idealizatu azkenean, zozer berria egiten ari garela, eta pausuak ematen ari garen enean, ikasten gabiltza eta orduan egiteko moduak eta estrategiak hobetzen eta fintzen gabizela, baina egia dela oroar oso valorazio positiboak jasotzen ari garela, eskola eta herri desberdinetan, oinarri bat jarri dugula oso gai potoloen inguruan orain arte urrun zeuden herritarren artean, eta oinarri horretatik, balen aipatutako korapilo horiek askatzen ari garela, eta lanketa honek, era berean, erronka barri batzuk ere jarri dizkigula mahai gainean. Ez da lehen aipatu ditudan harreman berri horiek, konplizitate berri horiek, harreman horiek egoera ez formaletan ematen direnean, patioan elkartzen garenean guraso talde bat, edo eskolak jaialdi bat egiten duenean, elkarrizketa horietan gaztelania ari da gailentzen. Eta uste dugu horri heldu egin behar diogula. Udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan euskaraz bizitzen jarraitu nahi badugu, hor ere eragin behar dugula. Eta azkenean badakigu oso zaila dela, baina heldu horiek ere euskarara hurbildu direnak, jarrera abegikorra eta jarrera ona adierazi dutenak, saiatu beharko gara eurei baliabide eta erraztasun guztiak ematen euskara ikasteko pausua eman dezaten. Behintzat gutxieneko ulermen maila bat jasotzeko eta elkarrizketa horietan gaztelania ez dadin gailendu. Eta badakigu oso zaila dela, baina badakigu baliabideak badaudela, metodologi berritzaileak ere badaudela eta inbertsioak egiteko aukerak ere badaudela. Orduan zaila izan arren, funtsezkoa dela iritzita, hurrengo pausuak uste dugu bide horretatik etorri behar direla. Jazta. Eskerrik asko. Galderak,
izango dira galderak. Ea nor animatzen den lehen galdera egitera. Hola, aukera ematen diegu pixkat luzatzeko. Nik agian, aipatu duzue, heldu den ikasturtean 17 herritara zabalduko dela proiektua. 17ak dira UEMako kideak. Bai, 17 zentro barritan hasiko gara datorren ikasturtean, batzutan herri horretan ja mutrikun, adibidez, mutrikun eskolan hasita dago ja proiektua, eta aurten ikastolan eta institutoan segida eukingo du egitasmoak, eta era naturalean gero horrek zabalkunde eukitzen du herri mailan ere bai. Ez da galderarik, mila esker, eta segituko dugu hurrengo hizlariarekin. Aldaketa txiki bat izan dugu, Gipuzkoan egiten den harrera integral komunitarioa aurkezteko Gipuzkoako Foru Aldundiko Itziar Eizagirrerekin egina genuen hitzordua, baina gaixorik dago pneumoniarekin, ea beraz lehenbailen sendatzen den. Bere ordez, Jon Gambra, Foru Aldundiko Giza Eskubideetako eta Kultura Demokratikoko zuzendari nagusia izanen dugu gure artean. Zurea da beraz hitza, Jon. Eguerdion, eskerrik asko. Bezan du bezala ni gaur, Itziarren ordezko moduan nator, eta espero dut modu txukun baten aurkeztu alizatea. Gaurko aurkezpentso da, gaur aurkeztu behar dizuten ekimena, oso ekimen xumea da, gure zuzendaritzatik, partaidetzako zuzendaritzarekin batera elkarlanean egin dugun gidatxo bada, orain dela 15 egun aurkeztu duguna. Eta, nik uste dut, hemen udaletako ordezkari asko zaudete, euskara teknikari asko, eta igual zuentzako ere baliagarria izan delakoan gaude, edo behintzat asmo horrekin egin dugu. Hasi baino lehen, ohartxo bat, ni eta PowerPointa ez gera lagun onak, ez gera ondo moldatzen, eta, eskatu zidaten egiteko, eta egin dut aurkezpentxo bat, baina batzutan gertatzen dira karrerilla hartu, eta bukatzen duten erako oraindik lehengorrean jarraitzen dela PowerPointa, baina, saiatuko naiz, ahalik eta txukunen egiten. Esan dudan bezala, harrera integral komunitariorako gako batzuk edo eman nahi dituen gida bat egin dugu, elkarlanean. Gida honetan, leheneko aipatzen zuen ez protokoloak, eta protokoloa ez dela hitzik politena ez da, komunitarioa eta goixoagoa dela, eta hori, asmo horrekin guk ere egin dugu. Gure asmoa ez da udalei zer egin behar duten, nola egin behar duten esatea. Baina udal batzuk behintzat badaude hausnarketa honetan sartuta, harrera politikak nola garatu, nola diseinatu, eta prozesu horretan laguntzatxo bat edo eskaini nahi izan diegu. Orduan, gure gida honetan daudenak ez da proposamen bat, ez da inolako soluziorik ez dago, ez dakit, inolako adibide konkreturik, baizik eta galderak bakarrekan daude. Daude horrelako glosario moduko bat, eta marko teoriko txiki bat, eta gainontzekoa dira galdera asko. Galdera asko, politika horiek edo programa horiek, harrera horiek garatu behar dituzten teknikarientzako edo arduradun politikoentzako, hausnarketa bultzatzeko edo errasteko asmoarekin egindako galderak. Baina esan dudan bezala, gero udal bakoitza izan beharko da autonomoa, bere ibilbidea egiteko, bere herriereko errealitatea hobetuen bereiek ezagutuko dute, eta bakoitzak bere bidea egiteren aldekoa gera. Guk ere, harrera terminoa, harrera hitza ez da berria, badauzkagun gutxienez 10 bat urte edo esango nuke, eta aldundiak berak ere orain dela 10 bat urte egin zuen horrelako protokolo moduko bat, Kataluniako eredu hartuta, ona egokituta, gero udal guztitara bidali zena. Eta, horrela aproba errorea, gu ere bagoaz ikasten, bagoaz hobetzen, eta gauza batzuk zaharkitu ageditu dira, eta nik uste gaur beste fase batean gaudela. Baina ala ere esan behar detena da, oraindik udal asko eta asko, gehienak esango nuke, harreraren inguruan ez dutela ezer ere egin. Ezer da, ezer, ekimen txikiena egerez. Beste batzuk igual hemen zaudetenak, egin dituzu harro protokoloak, egin dituzu egidak, ongi etorri saioak, mila gauza, baina udal askotan oraindik ez die ezertan hasi. Eta, egia da, aurreko hain dela 15 egun izan genduen bilera horretan, udal berri batzuk ere ezaguten ez gindutenak ere gerturatu ziala, eta saltzen ziguten, beharra sentitzen dugu, zerbait egin nahi dugu, baina ez dakigu nondikan hasi. Esaten diet, animatu eta gauza txiki batekin hasi, eta gero betorreko da gainontzekoa, baina behintzat lehenengo pausuen bate hori da garrantzitsuena.
Hau da, gida egin deguna, paperian badago, ez da papera bukatu izan dute lehen, hemen badago, gero linka jarriko dizuen, nahi duenak, internet bidez topatu dezakezue, eta hor dago, zuen eskuragarri dago. Hasierako zatia azkar pasatuko dut, bestela luzatuko naiz, da esan diate denbora oso ondo kontrolatzeko. Pixka kokatu nahiko nuke lanketa hau edo nundikan sortu dan, aurkeztu naute, giza eskubietako zuzendarian naiz, Aldundian, gu diputatu nagusiaren lorrean kokatuta gauden Aldundiko zuzendaritzari txikiena gera. Hau da, gaur falta da Itziar eta ni biok bakarkan gera. Ez daukagu beste inor lankide. Ez administraririk eta inor 2 pertsona bakarrik gera. Eta ez ditugu aniztasuneko proiektuak bakarrik garatzen, memoria historikoa, bizikidetza eta beste hainbat programare baditugu. Baina, horren barruan daukagu guretzako lanerako marko importantena dela dau aniztasuneko 2. foru plana, orain dela urte eta erdi onartu genduena, eta pixkat honek ematen dugu gure ibilbide horria edo gure lanerako markoa, ez da, enfokea. Hone dia lan hildo mordo bat, ekintzak, ez naiz hortan geratuko, baina badaude 3 ekintza edo lan lerro edo jasotzen dianak, igual hemen geratuko naiz pixkat. Eta bat da, aniztasunaren zeharkakotasuna Aldundiko gainontzeko politikera edatzea. Eta oso ondo gilditzen da, eta partaidetze prozesu egin gendunean, elkarte eta udal guztiak esatzen hori garrantzitsua da, zuen zuzendaritza txiki horretatik egiten dezuena ondo dago, baina gainontzeko zuzendaritza edo departamentuetatik edo egiten dena garrantzia dauka, ez? Da hor, eragin behar dezue. Claro, teknikari bat eta zuzendari bat bakarrik eranean, Aldundia moduko erakunde handi baten, ez da erraza. Euskara zuzendaritzakoak hizkuntza berdintasunako gu baino askoz handiagoa dira eta beraiek ja nahikoa lan izaten dituzte gainontzeko, departamentuen eta eragiteko da kuilu lan hori egiteko. Orduan gure lan egiteko modua zein da? Identifikatzen ditugu beste departamentu zuzendaritzak guretzako estrategikoak diranak, beraien gana joeten gera, atia jotzen diegu, Aldundian gaude, baina askotan ez gera ezagutzen, eta elkarlan bat proposatzen diegu. Zuek interesa izan dezakezu gurekin lanketa bat egiteko, guk zuekin ere bai, bilatu dezagun interes komuneko gai bat, eta goazen zerbait planteatzera. Borrela sortzen da proiektu hau, gidatxo honen proiektu hau. Partaidetzako zuzendaritzaren gana gerturatu ginen, eta beraiek ere esaten ziguten, beraiek ere badauzkate foro ezberdinak, eta esaten du, Jon, ikuspegi komunitarioaren gaiarekin aspaldian, jota fuegoa gabiltzamen oso gogotsu, baina ikusten duguna da gure partaidetza foroetan, eta antolatzen ditugun ekimenetan, falta da. Gizartearen aniztasuna ez dago hor islatuta. Horrein jende asko, kolektibo asko daude, ez daudenak, ez dutenak parte hartzen, baztertuta daudenak. Orduan, beraiek ere erronka moduan daukate, nola jende berri horren gana, edo beste orain arte iritsiz dian jende horren gana, nola horrek ere gerturatu eta partaidetza prozesuetan, eta bestelako ekimenetan edo parte hartzea. Eta lotzen dut 3. puntu honekin, aniztasuneko elkarbizi udalerrien zarea, hau da guk sortuta daukagun sare txiki bat. Sare txiki bat udaletako migrazio eta aniztasun teknikariekin. Hemen pare bat badaude. Esan behar dugu, hau zailtasun bat da. Gipuzkoako herri gehienek ez daukate ez migrazio eta ez aniztasun teknikaririk. Orduan ez daukago interlokuziorik. Poliki-poliki, jungera hasten eta horren momentu enten 14 bat udal edo daude gure sare txiki horretan. Gehienak dira migrazio teknikariak, baina beste batzuk dira berdintasun teknikaria, aniztasun gaiak ere lantzen dituenak, eta hor elkartzen gera. Eta orduan elkarbizi zarea eta partaidetzako zuzendaritza elkartu eta hausnarketa komun bat egin genuen. Zeintzuk izan aldia guretzako intereseko gai komunak edo hori. Eta hortikan sortu zen, elkarbizi teknikarien zarean bazegoelako harrerarekiko, hor behin da berrez lantzen dugun gai bada, harrera politikak, harrera programak, protokoloak, zaioak nola egin, eta elkarrekin zerbait egitea planteatu genuen. Hortikan, elkarlan hortatikan, giza eskubideen ikuspegia eta ekintza komunitarioaren ikuspegia txertatuz, sortu dugu gidau. Zertarako gidau, esan detena, harrera ibilbideak auzoetako eta udalerrietako bizi baldintzak hobetu eta gizarte inklusiboagoa eta kohesionatuagoa eraikitzean eragin beharko luke giza eskubideen fokatzea oinarri hartuta. Giza eskubideen ikuspuntua, beraz, guk lantzen duguna. Eta bestetik, aldi berean, herritarren inplikazioa eta protagonismoa bilatu eta ezarri beharko lituzke. Partaidetzako zuzendaritzak, beraien ikuspuntua, ez da, ikuspuntua komunitarioa. Eta zer dauka gida honek? Gutxiengo marko teoriko bat zehazteko balio izan digula. Nola ulertzen ditugun harrera ibilbideak.
Partaidetza prozedura foro hori sortu gendunean, gida hau osatzeko, hor konturatu ginena zen, denok ez degula gauza bera ulertzen termino batzuetan. Ez dago adostasunik, edo ez dago ezagutza, edo, ez gendun gauza, bakoitza gauza ezberdin bat ulertzen zuen termino bakoitzen. Orduan egin duk horrelako lanketa bat, horrelako glosario moduko bat egin, eta adostasunetara iritsi, eta behintzat horrelako minimo batzuk edo esartzeko, ezta? Gero esan eta moduan, harrera politikak diseinatu behar dituzten udal teknikariei eta ordezkarientzako hausnarketarako galderak planteatzeko, balio du gida honek, hori da benetako helburua, zuentzako eta zuen lankideentzako zuzendatutago udalentzako, eta hori, gai honen inguruko kontzeptuak ulertu eta argitzeko glosario moduko bat jarri dugu bukaran. Pasatuko dut. 3 elementu ditu beraz, gida honek, harrera komunitario integrala, harrera, eta hemen azpimarra jarriko dut, geratuko naiz pixkat, garrantzitsu dalako niretzako hau azaltzea. Behin betiko bertakotu litezkeen migratzaileen integrazio gizarteratze prozesuaren hasierako fasea da. Bai eta nazioarteko babesaren eskatzaileen edo refuxiatu eta berri gabeena ere. Hau da, migrazio eta asiloaren Euskadiko Foroak proposaturiko definizioa, eta hori hartzen dugu guk oinarritzat. Kontutan izan behar dezuek guk giza eskubideen zuzendaritza gerala, eta gure lan egiteko markoa giza eskubideen perspektiba dela. Nik ulertzen dut hemen, honek igual eztabaidarako emango lukela, eta justu aurreko hastian ere, horrelako enpresa, aholkularitza bat etorri zitzaigun proiektu bat proposatuz, eta izan genduen eztabaida honen inguruan. Esaten ziguten, guk proiektu pilotu nahi dugu aurkeztu, eta plantatzen dugu Gipuzkoako herri baten, guretzako da, berdina da, Beasaindikan Ataunera bizitzera doan bati egin behar zoion harrera, eta Senegaldik edo Marokotik Ataunera bizitzera doan bati egin behar zaion harrera. Harrera herri bezala egin behar dute, eta harrera egin behar zaie berdin biei. Euskararen ikuspuntutik horrek izan dezake zentzu bat. Guk ez dugu perspektiba hori lantzen, eta guretzako beharrak eta realitateak oso desberdinak dira. Beasaindikan Ataunera bizitzera doanak dauka realitate bat, euskaraz jakingo du edo ez, eta kudeatu beharko da, baina Senegaldik edo Marokotik edo Errumaniatik Ataunera bizitzera datornak bestelako behar oso ezberdinak ditu, eta harrera askoz integralagoa eta beste moduko bat izango da. Guk hau ondo bereizten dugu, guk marko honetan kokatzen dugu gure lana. Ez dugu esaten hemendik kanpora ez da lanik egin beharre, baina gure ulertzeko nondik enfokatzen dugun. Gero integrala, gizarteratzeko lehen fasean pertsona etorri berrien behar guztiei erantzuten dien harrera, eta komunitarioa, auzoetako eta udalerritako bizi baldintzak hobetzeko eta gizarte inklusiboagoa eta kohesionatuagoa eraikitzeko, herritarren inplikazioa eta protagonismoa bultzatu eta errazten duen harrera. Horiek dira beraz 3 elementuak edo gida honenak. Eta euskarak zein leku du gida honetan, ezta? Esan behar dut, gida hau egiterakoan, 2 zuzendaritzen aparte, lantaldetxo bat sortu gendun, eta hor, Gipuzkoako hainbat herritako migrazio teknikariak eta partaidetzako teknikariak ere parte hartu dute. Gero, Luiarren laguntzatxo tekniko bat ere egonda. Eta behin, lanketa hori egindakoan, gida publikatu horretikan, junginan aldundiko beste zuzendaritza batzuen gana. Emakume eta gizonen arteko berdintasun zuzendaritzara, hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzara eta beste batzutara ere bai. Orduan, beraiekin ere egin ditugu kontraste bilerak, ikuspugi horrek ere ondo txertatuta egoteko. Orduan, euskerak badauka. Esan dizut bezala, gida honetan galderak besterik ez dira jasotzen, ez dago soluziorik, ez dago erantzunik, hausnarketarako galderak, baina ikusiko duzuen bezala euskerarekin lotutako galderak ere badaude. Orduan, udal batek gida hau hartzen baldin badu eta bere harrera politikak edo diseinatzerakoan, hemen plantatzen zaizkion galdera inguruan hausnartzen baldu, guk pentsatzen dugu, edo hortik etorreko dela, euskera ere presente izatea, ezta? Beste hainbat gairen artean politika horietan. Hemen 4 hildo bezala daude, gidaren barruan, eta lehenengoa da udalaren rola definitza. Ez naiz geratuko, bestela luzatuko naiz, eta labur egin nahi dut. Orduan, galderaren bat edo irakurreko edo dakarrekan. Eta hauek dira, nik aukeratutako batzuk gidan galdera gehiago daude. Bidez euskararen inguruan, nor parte hartzen du udalean harrera politiken definizioan? Zuek euskara teknikariak parte hartzen duzue, zuen udaletako harrera politikak diseinatzerakoan? Guk galdera hau egin izan diegu gure migrazio teknikari, behin baino gehiotan, eta realitatea oso ezberdina da. Udal batzutan badago elkarlan bat, askotan ondoko mailan daude euskara teknikaria eta migrazio teknikaria, eta eguneroko harremana daukate, beste batzutan herria handiagoetan, eraikin desberdinetan daude, ez die elkar ezagutzen,
ez dute sekula ezer elkarrekin egin, bestakit, zuei ere botatzen dizuet, zuek zuen udaletan, bestakit badauka zuen, migrazio edo aniztasun teknikariren bat, edo beste arloren bateko, elkarlana benetan badago, horrelako ekintzak eda diseinatzen denean, plantatzen denean zuek hor zaudete, parte hartzen dezute, zuekin kontatzen dute, ez esko baldin bada, igual bihar bertan, astelenean, ate jokako merzetako, parte hartu nahi dugu, eta guk ere badaukagu zer esana, eta kontutan hartu gaitzazu ezta. Gero, beste galdera bat, hizkuntzari dagokionez, hausnartzen alda pertsona etorri berrien harrera politiken hizkuntza politikei, kulturarteko ikuspegitik eta euskara sustapenaren ikuspegitik nola heldu, dira galdera adibideak. Beste eremu da pertsona etorri berrien harrera eta ahalduntzea. Eta hemen ere, beste hauek dira aukeratutako galdera batzuk, gehiago daude. Baina euskaren egoera, biziberritzeko prozesua eta duen baliosoa azaltzen zaie, egiten da lanketa hori. Gero, adibidez azkena, pertsona etorri berrien euskalduntze prozesutarako bitartekoak jartzen dira, bitarteko horiek etorkinen behar eta bizi baldintzetako egokitzen dira, horren gain hizkuntza aniztasunaren kudeaketarako bitartekoak eta tresnak eskaintzen dira, segurazko dira galderak zuek ohituta zaudetenak, egunero hausnartzen duzunak, oso ideiak egin oso garbi dauzkazue, baina askotan migrazio aniztasun teknikariak horrelako protokoloak edo harrera politikak diseinatu behar dituztenean, danak ez daukate presente. Gipuzkoan nik uste adibidez euskararen gaia, migrazio teknikari eta migrazio gaietan aritzen ganentzako oso presente dagoen gai badala. Baina Gipuzkoatik ateratzen genean askotan errealitatea beste bat izaten da. Eta interesak ez dira beti berdinak izaten. Eta, igual, hausnarketarako, listo. Terazera, baina, bez? Listo, baina bukatzen nago, Osake, minutu bat, bakarrikan. Beste da, harra komunitario sendotzea, eta hemen, azkeneko aldera, desberdinen arteko elkar ezagutzako proposamenetan hizkuntza aniztasuna nola kudeatu hausnartzen da, hizkuntza aniztasunaren kudeaketarako bitartekoak eta tresnak eskaintzen dira, nik uste gaur ere ideia azaldu dela, askotan ezan, dauzkagu gurasoko elkarteak edo herriko ez dakize talde, eta egiten dizugun dinamiketan euskera da gure hizkuntza. Etorri berritako jendea gazartzen baldin begu, hizkuntzaken gatazka badaukagu eta nola kudeatu, erderara pasatu behar gera, ez, horrek hausnarketarako ematen du, eta hor, soluzioak eta, arazo ezberdinak daude. Eta, listo. Eta amaierako egin bat ideia, baina hemen ere zer berrik ez izango, koexistentziatik elkarbizitzara jauzia hemen behar dugula, garrantzitsua da, behin da berri izaten dugu, baina hala da. Askotan gure gizarteak anitzak dira, eta ez dugu, oraindik leku askotan ez dugu pausurik eman horri aurre egiteko, horri heltzeko, eta erronka moduan ez dugu ikusten. Harrera integraletarako politika publikoak diseinatuta martxan ipini beharra dago, oraindik oso berde gaude danok, eta egia da, ezagutza ere falta zaigula, eta ikasten ari gerala prozesuan, eta lehenengoan ez dugula beti asmatzen. Erakundez gain, herritarrak eta gizarte eragileak ere prozesu honetan inplikatu behar direla. Danon elkarlanarekin ere gutxi izango da, danak indar guztiak behar ditugu, metatuta. Ez dugu eredu zehatzi proposatzen, udalerri bakoitzak bere ibilbide egin beharko du, baina beti gaude laguntzeko, edo hausnarketa horretan behintzat laguntzeko. Eta hau abiapuntu bat besterik ez dela, idei eta ekarpen berri zabalidakoena, orduan, honek ematen baldin badizue zer pentsatu eta baldin badokazue, gurekin harremanetan jarri, eta guk ere zaiatuko gineak txertatzen, eta zer ez, eskerrik asko. Bauzue galderarik. Ez dut ongi ikusten hemendik, baina ez dut uste ez. Ez, segituko dugu orduan, mila esker. Eta jardunaldiko azken hitzaldia hasia itzin, bi praktika on ezagutuko ditugu, eta lehena Euskal Herrian ematen da, familia laguna deitzen da. El programa es hacer un proceso de inclusión mucho más dinámico y fácil para las familias que venimos de afuera y que tenemos que hacer parte de la Icastola. Hay una cantidad de situaciones con las que venimos las familias que tomamos la decisión de emigrar que hacen que la inclusión sea un poco más densa. Y cuando tenemos los niños que van a la Icastola, el gran beneficio que hemos tenido los que pertenecemos a Laguna es que este proceso se hace
más llevadero. No solo están los euskaldunas, tenemos africanos, tenemos hondureños, nicaragüenses, bueno, tenemos a ingleses, rumanos, entonces ha sido como una mezcla muy interesante de todo lo que podemos recibir. No solo los que llegamos, sino ellos también que hacen parte de que nosotros estamos llegando a su país y también tenemos mucho que aportarles en temas culturales. Bai, guretzako ere oso aberasgarria da, azkenean beste kultura batzuk ezagutzen ditugu, beste janari batzuk, ze ere sukaldaritza tailer desberdinak partekatzen ditugu, eguneroko bizitzan laguntza moduan edo guk laguntza eskaintzen diegu, baina beraiek ere laguntza eskaintzen digute, parkera juteko edo bestela ere familia lagunak badauzka programa, ekintza berezi batzuk ere horietan parte hartzen deguna, edo beste mila gauzetan, eta orduan guretzako ere eta batez ere guk ume txikia dauzkagunontzat ere beraiek ikusteko beste aniztasun handia dagoela. Ez gehala bakarrik euskaldunak eta gu, mundua askoz ere handiagoa dela, askoz ere zabalagoa dela, eta denak elkarrekin bizi gaitezkela. El programa tiene unas actividades concretas, se presentan al grupo al que pertenecemos para que las personas que estén interesadas se inscriban, entonces tenemos salidas a museos, a montes, hay muchas actividades lúdicas a las que podemos hacer parte, pero estas actividades no se pueden hacer individualmente, se deben hacer con una de las familias que hace parte de la familia Laguna. Entonces, lo interesante es eso, que en esos otros espacios que no solo son la Ikastola, podemos hacer ese intercambio de cultura. Y dentro de la Ikastola, pues obviamente cuando tú ya haces parte de una comunidad, se te hace más fácil relacionarte porque nos encontramos en los pasillos, nos encontramos cuando vamos a los parques, entonces somos como eso, como una pequeña familia dentro de una gran comunidad. Bai, hori da, gero ere berak aipatutako ekintzez gain ere, batzutan gelditu izan gera igual elkarrekin bazkaltzeko, edo parkean, edo gelakoen urtebetetzeetako ospakizunetan. Creo que el idioma lo que ha hecho es que se vuelva más interesante. En mi caso particular, yo hago parte también de una escuela que nos ofrece Familia Laguna para que podamos estudiar el idioma. Entonces, tener un contacto adicional con el idioma hace que sea mucho más fácil. A mí me emociona mucho por lo menos el hecho de que cuando nos reunimos con familias, nos reunimos con Maider no les habla a mis hijos en castellano y eso hace que mis hijos sean mucho más receptivos al idioma, que yo lo quiero y lo necesito porque en casa no lo hablamos y hace que mi oído se afine un poco más. Entonces me gusta mucho hacer parte de los grupos donde se habla mucho euskera. Umeak ja hemen eskolan daudenez eta hemen euskeraz egiten denez dena, nik ere haien umei euskeraz hitz egiten diet, batez ere ikusteko euskera ez dela bakarrik eskolako hizkuntza bat, kalean eta beste espazio batzuetan ere erabiltzen dela, erabili daitekela eta erabili dezaketela. Me parece increíble que con los niños se siga incentivando el tema del idioma. Y me parece también muy bonito porque ellos, con Maider, tengo la posibilidad, ejemplo, de que cuando no entiendo algo, le puedo preguntar. Y con mucho amor y facilidad me lo responde. Entonces, el tema de mantener el idioma hace que sea para nosotros también una necesidad, ¿no? Creo que nos beneficiamos muchísimo cuando realmente abrimos la mente a tener contacto con todo lo que hace parte de un país y de una cultura como tal, y para mí ha sido fantástico. Gu saiatzen gera, laguntzen, batez ere pixkat, hemengo egokitzapena pixkat ezain bortitza izateko. Bai, pixkat lasaiagoa eta behintzat jakiteko beraiek badutela hemengo jendea laguntzeko prest gaudenak eta lagunduko diegula aldegun heinean. Programa honekin ikuste dut saiatzen gerana behintzat da pixkat laguntzen eta beraien bidea hemen integrazioan errazten. Eta bigarren bideoa Kataluniatik datorkigu, gizarte bazterketa egoera larrian diren etorri berri gazteekin egiten duten esku hartzea da, hain zuzen Proiema izenez ezaguna. Ikus dezagun.
voy a decir preguntar en árabe, vosotros me vais a responder. Això no és mític. Els eixos de treball que fem servir quan estem amb els joves bàsicament se sustenta sobre responsabilitat i autonomia, i en base a això és quan construïm el coneixement que ells han d'impartir. Els recolzem molt en la seva experiència personal, no? En el moment que ells arriben al territori d'acollida, quines necessitats comunicatives tenen per moure's de manera autònoma. Des del primer moment sempre són els joves els que s'encarreguen de construir. El jove és agent actiu i construïm des del seu coneixement. Però prèviament a aquest pas sí que ens interessa i molt la participació de les persones voluntàries, perquè fan acompanyament al jove en un període molt concret, d'un mes, una sessió a la setmana, on la persona voluntària acompanya el jove i que posi en pràctica tot allò treballat prèviament. Doncs per mi ha estat un enriquiment i un creixement personal però compartit. Al final, l'oportunitat de compartir, d'aprendre i de créixer a partir de la llengua materna d'altres joves, a partir de les seves cultures i a partir de les seves experiències vitals. Quan parlem de Proyema parlaríem de dos moments. A la formació capacitadora, on preparem el jove perquè aprengui a ensenyar la llengua, i després l'altra fase, que seria la del jove ensenyant, que és articular al voltant de 7 mesos en diferents moments formatius. Al final, Proyema és un projecte que t'ensenya a interactuar, a conviure amb una altra cultura i amb uns altres paràmetres de forma de veure el món i de cosmovisions i de maneres de viure. Per tant, acaba sent un projecte més de convivència entre cultures, quasi, que d'aprenentatge només d'una llengua. Proyema es un proyecto muy maravilloso, me ha ayudado por muchas cosas. Una persona que no tiene papeles no puede hacer algún curso, laborar o algún curso PFE o algo, ¿sabes? Y con este proyecto lo puedes hacer algo y lo sientas como estás haciendo algo igual como la gente, ¿sabes? Lo sientes un sentido muy divertido, muy bueno. Eta segitzen dugu ondoko hizlariekin, Mikel Ozaita Irati Elizaldi eta Josea Namundarainekin. Mikel Ozaita 2010etik bere jardun profesionala Euskaltzalen topagunean burutu du Mikel Ozaitak, eta hainbat ardura eta zeregin bete ditu talde lanean beti ere. Irati Elizalde Euskaltzalen topaguneko kidea da, erakundearen komunikazio estrategiaren arduraduna da eta Gipuzko Arigune lantaldean dihardu. Eta Josea Namundarain azkenik, Gipuzkoako hizkuntza estrategiako atalburua da Gipuzkoako Foru Aldundian, eta aldi berean badala Patzuergoko lehendakaria da ere, eta Gipuzko Arigune elkar ulertzeko saio bat gaia aipatuko digute hiruek. Kaixo, egunon. Egunon, bai? Entzuten da? Bueno, hitzaldiarekin hasi aurretik nik ohar bat egin nahi dut. Intzak esan duen bezala, ni Gipuzkoako Foru Aldundiko langilea naiz. Atzo jakin genuen Espainiako auzitegi nagusiak ez zuela tramitera onartu Uliazpi Fundazioaren kontra ateratako sententzia hura, eta beraz alde horretatik bide juridiko administratibo hori bukatu dela Uliazpiren kontrako sententzia irmo batekin. Uliazpi Gipuzkoako Foru Aldundiaren erakunde autonomo bada, gure ardurapeko erakunde bada. Baten batzuk oso gertutik ezagutzen dugu espediente hura, eta ondo asko dakigu ze injustua izan den gertatu den guztia. Orduan, hemendik egoki hau aprobetxatu nahi dut nire Uliazpiko lankidei bezarkada handi bat bidaltzeko. Imanol Epelde, gero etorriko den Imanol Epelde parafraseatuko dut, sinisten jarraituko dugu, ze
mundu hobe eta justuago bat ari gara eraikitzen. Orduan, bueno, eta orain hasiko naiz hitzaldiarekin. Gure hitzaldian batetik Gipuzkoa Arigune proiektuaren gaineko aurkezpen labur bat egingo dizuegu, horko zertzalada batzuk azalduko dizkizuegu, eta horren barruan, proiektu horren barruan, hizkuntza harrerak ze toki daukan eta ze ekarpen egin dezakegun azaltzen saiatuko gara. Gure hitzaldiari elkar ulertzeko saio bat izena jarri dugu, Gipuzkoa Ariguneren leloa elkar ulertzen duen komunitatea baita. Gure ustea da, ulertzeko mugarik ez duen komunitate bat, errexago dela artikulatzeko. Horko kideak errexago jarriko gea harremanetan, errexago izango ditugu harreman eraikitzaileak. Aldi berean, hizkuntza gizarte bat ardazteko ezinbesteko elementua da. Guk ikusten duguna da, gure kasuan, euskeraren eta gure komunitatearen garapena bat etorreko direla. Gure komunitatearen garapenik gabe, zail ikusten dugu euskerak aurrera egitea. Baina euskerak aurrera egiten ez badu, gure komunitateak ere ez du aurrera egingo. Orduan, hasiko gea gure zeakin, gure etorkizuneko ikuspegiarekin. Guretzako Gipuzkoa Arigune hortzimuga bat da etorkizuneko ikuspegi bat, da eszenatoki bat nun edonork, edonorekin eta edonoiz, euskaraz eroso aritzeko aukerak eta baldintzak izango ditun, eta euskara gizarte kohesionatu bat lortzeko bidea izango den. Ikusten duzuen bezala, hau arnaz luzeko egitasmo bat da. Urratsez urrats eraiki beharko deguna. Alde horretatik ez gea ere ilusioak. Ez dugu uste helburu honetara berehala iritsiko geanik. Baina behin eta berriro esango dizuegu gaur, guretzako ikuspegi hori aurrean izatea oso importantea da. Azkenian, esaten den bezala, estrategiak ikuspegiaren kume bai dira. Gipuzkoa Arigune proiektuan, momentu honetan, 4 erakunde ari gara elkarlanean. Batetik Gipuzkoako Foru Aldundia dago, Euskaltzalen topagunea dago, eta gurekin batera Badalab eta soziolinguistika klusterra ere ari dira lanean. Eta Gipuzkoa Arigunek bulego badauka. Gipuzkoa Arigune bulegoa Badalaben egoitzan dago kokatua Errenterian. Hala ere, hor gobernantza eredu berri bat ari galantzen, eta horren ondorioz guk gaur esaten duguna da, ez gatozela ez topagunearen izenian, ez aldundiaren izenian, baizik eta bulegoaren izenian eta proiektu baten izenian. Momentu honetan nola dago egitasmoa. Gipuzkoa Ariguneren inguruan oinarrizko txosten bat egin genuen, eta oinarrizko txosten horren kasuan gero kontraste luze bati ekin genion. Kontrasteak egin ditugu batzar nagusietan ordezkaritza duten alderdi guztiekin, euskalgintza sozial eta instituzionaleko ameikak, kiderekin, norbanakoekin, unibertsitateko irakasleekin, bestelako eragile sozialekin, eta baitere gugandik, segurazki ideologikoki, oso urruti dauen jendeakin. Orduan, kontraste zabal bat egin genuen, eta momentu honetan esperimentazio fase bati heldu diogu. Laster aztekoa gara, Gipuzkoako 2 udalerritan esperimentazio fase horretan, eta baita ere, segurazki auzo batean.
3 gunetan egingo dugu esperimentazioa, eta 3 urteko esperimentazio prozesu bat izango da. Proiektu hau Gipuzkoatik jaiotzen da, baina ez gea gure zilborari begirai, iruditzen zaigu proiektu honen oinarriak eta esperimentazio fase horretan ikasiko ditugunak oso baliagarriak izan daitezkela Euskal Herriko 7 lurraldetan. Izan ere, etorkizun ikuspegi horren atzean badago ikuspegi gehitu bat, eta da gure hizkuntza biziberritzeko politikek behar dutela astindu bat, behar dute enfoke berri bat, eta enfoke berri hori bakarrik lortuko da orain arteko inertzia batzuk alde batera utzita, eta beste lan egiteko molde batzuk tartean jarrita. Guk etorkizuneko egoera bat irudikatu dugu, non edonork, edonorekin eta edonoiz euskeraz eroso egin ahal izango duen. Jakina horretarako bada oinarrizko baldintza bat, Gipuzkoar gehienok gutxienez euskera ulertzea. Eta jakin badakizue, Euskaldunon gehiengoa ingurune erdaldunetan bizi garela. Eta jakina parean dugunak ulertzea dela euskerari bide emateko ezinbesteko baldintza. Hala gertatzen ez den bitartean, ezin izango dugu hizkuntza askatasunez hautatzea hitz egin, ez da hizkuntza berdintasunaz ere. Eta baldintza hori betetzen denean, eta parean ulertuko gaituen norbait dugunean ere, euskerari bide emateko kontestu bat behar izaten dugu. Kontestu hori sortzea posible da, noski, baldintza berriak sor litezke, baina esan dezagun argi, hiztunon jarrerarekin ez dela aski. Horretarako beharko ditugu baita ere akordioak, neurriak, baliabideak eta legeak. Euskara gehiago hitz egingo bada, orain arte baino baldintza egokiagoak sortuko ditugulako izango da. Hori esan da, aipatu dut, Gipuzkoar gehienok euskara ulertzea ezinbesteko edo oinarrizko baldintza dela, eta aldagai horri eutsiko diot. Euskararen 7. inkesta soziolinguistikoaren arabera, Gipuzkoan 10 herritarretik 7 euskara ulertu dezakete. Eta gazten artean dago zabalduen euskararen ezagutza. 24 urtetik berakoen artean, ulermena praktikoki unibertsala da. Honen bestez, pentsa genezake, orain arteko joera mantentzen bada, eta bertara bizitzera etorriko direnei hizkuntzarrera egokia egiten badiegu, euskara ikasteko bitartekoak bermatuz, besteak beste, 2050erako, 50 urtetik beherako Gipuzkoar gehienak euskara ulertzeko gai izan litezkela. Prospektiba lanek jasotako joeren arabera, biztanleriak hazten jarraituko du, bai Gipuzkoan baita Euskal Herrian ere, 5% gehiago 2035erako, eta bizitxaropenaren gorakadarekin batera migrazioa izango da, arrazoi nagusia. Gainera, bizi dugun erronka demografikoaren aurrean, entzuten ari gara, han eta hemen, jardunaldi hauetan baita ere, migrazio ekonomikoa sustatzearen aldeko jarrerak ere areagotzen ari direla. Hori da sustatuko dena, hori da datorren eszenatokia, eta eszenatoki horretarako prestatu beharko genuke, eta horretarako iruditzen zaigu, etorri berriei hizkuntzarrera egoki bat egitea estrategikoa dela. Estrategikoa dela euskararen aurrera biderako, baina estrategikoa dela baita ere kohesio sozialari begira. Izan ere, aipatu dudan joera hori berretxiko balitz, egoera behar bezala kudeatzen ez badegu, eta datozen hoiek euskarara gerturatzea edo euskara haiengana gerturatzea lortzen ez badegu, hamarkada gutxiren buruan, Gipuzkoan, etorri berriak izan litezke, adin batetik bera, euskara ulertuko ez luketen bakarretakoak. Ez genuke nahi, egoera hori ematerik, eta horretarako neurriak hartzea dagokigu. Horretarako, soziolinguistika klusterrak 2010 urteaz geroztik garatu duen aldaitz ikerketa, oinarri interesgarri bat izan liteke. Hipotesi gisa hartzen du, ez dela ezinbesteko euskeraz ongi hitz egitea, hitz egiten hasteko. Nahikoa dela ulertzea, besteak guri euskeraz egiten hasteko beti ere, horretarako kontestu egoki bat sortzen badugu. 3 metodologia prototipatu, pilotatu eta garatu dituzte, ulersaioak, ulerrizketa eta eusle. Eta orain ulersaioetan jarriko dut arreta.
Norbanakoek alik eta eperik laburrenean euskara ulertzeko gaitasuna bere ganatzea da helburua, eta beraz gainerako trebetasunak ez dira berariaz lantzen. Mintzamena, irakurmena, idazmena ez da propio lantzen, eta 3 urratsetan garatzen da metodologia hau. Horrela, euskara bat ere edo oso gutxi ulertzen duten kideak, 120 ordutan B1 ulermen mailara irits litezke. Klusterrak orain arte lan munduan probatu izan du metodologia hau, eta ikasturte honetan, enpresetatik kanpo ere probatzen hasiak gera, tartean jatorri ezberdinetako herritarrekin. Beasainen udal euskaltegiaren eskutik ari gara, eta errenterian badalaben bidez. Badirudi parte hartzaileak eta trebatzaileak oso gustora dabiltzala, eta metodologia eraginkorra izan litekela baita lan eremuko, eremu formal horretatik kanpo ere. Gainera, guretzako aukera izaten ari da, etorri berrien gana edo euskaratik urrunago dauden hoien gana gerturatzeko bide berriak edo ezberdinak probatzeko. 2025an izango ditugu pilotatze jakin hauen emaitzak, eta bitartean beste pilotatze batzuk ere sustatzen segitzeko asmoa dugu. Datozen hilabetetan, Joxanek aipatu bezala, 2005 biztanletik berako 3 udalerri edo auzotan egingo ditugu Gipuzkoa Ariguneren pilotatzeak, eta marko horretan ere sustatuko ditugu ulersaioak. Baina ulersaioak eta metodologia berritzaileak bakarrik ez, prozesu integralago bat irudikatzen dugu, eta prozesu edo estrategia horren gako nagusiak zertzela da batzuk azalduko dizkizuet. Guk ulermena eta erabilera jartzen ditugu jomugan. Asmoa da, hiztun bakoitza norbere gaitasunetik abiatuta aurrera urrats bat emateko gai izatea. Bat erez ulertzen ez duten horiek, gutxienez ulermenera iristeko beharra edo gogoa sentitzea. Eta ulermena oinarri gisa hartuz, bestelako jarrera edo praktika linguistiko batzuk aktibatzea. Azken batean, kultura aldaketa bat planteatzen dugu. Euskararen erabileran ardaztuko den kultura soziolinguistiko bat. Lehen Joxanek esan bezala hori iparrorratza da, baina uste dugu ambizioz ibili behar garela norabide horretan. Esan bezala prozesu bat irudikatu dugu, eta 3 fasetan banatu dugu. Abiatzea, garapena eta iraunkortzea. Abiatze fasean azterketa komunitario bat egingo dugu, tokian tokiko, askotariko herritar, eragile eta ordezkariekin. Udalerri edo auzoko erronka eta aukerei begiratuko zaie, eta euskararen ezagutza eta erabilerari ez ezik, bestelako aldagai batzuei, berezitasun batzuei, komunitatean garrantzitsuak diren kontu batzuei ere begiratuko diegu. Azken batean gure asmoa litzateke udalerri edo auzo horrentzat neurrira egindako jantzi bat atontzea. Eta garrantzitsua iruditzen zaigu euskararen garapena sustatzea komunitatearen garapenaren eskutik. Hori izango da gure ahalegina. Esan dugu gizarte osoa interpelatzeko eta inplikatzeko asmoa duela egitasmo honek, baina abiapuntuan gune antolatuetan hasiko dugu lanketa. Guk pentsatzen duguna da, gune antolatu izan litezke, edo zein herritan, kirol kluba, elkarte gastronomikoa edo guraso taldea. Pentsatzen dugu halako guneetan askotan, hizkuntzen gai ez dela kudeatu ere egiten. Eta horrek ez du esan nahi, berezko adostasunak daudenik. Inertzia batzuk segitzen dira. Eta gurean, hizkuntzak egoki ez kudeatu izanak eragin izan ditu urtetan zehar hainbat tentsio, min eta frustrazio. Horregatik iruditzen zaigu benetan, euskararen alde egotetik harago, norberak gauden tokitik mugitu gaitezen, garrantzitsua dela zauri horiei ere begiratzea, eta hizkuntzen gaia modu egokiago batean kudeatzea, eta elkar entzunez eta adostasunak bilatuz, kolektiboki erabileran jauzi bat egiten saiatzea. Horretarako, gune antolatu hauetan hasiko dugu lanketa, eta gune antolatuetako batzuetan, seguraski, euskararen ulermena erabatekoa izango da. Halako kasuetan, eusle izaerako dinamikak planteatu beharko genituzke ezta, euskarari ahalik eta gehien euste aldera. Beste gune batzuetan berriz, ulermena ez da bermatua egongo. Eta kasu horietan, adostu beharko da nola egin, euskara ahalik eta gehien erabildezagun, beti ere, inor jokoz kanpo utzi gabe. Eta hor, ikusi beharko dugu zeintzuk izan daitezken, unean une, mekanismo eraginkorrenak. Lehen aipatu da,
xuxurlarien eredua, izan liteke bat. Trantsiziozko mekanismoak direla diogu, azken batean, ez genukelako nahi, inor betiko xuxurrari baten ondoan, ez, egotea. Ideala litzake, zuk gune batean parte hartzen badezu, eta bertan prozesu bat egin bada, eta adostasun bat lortu bada, adostasun kolektibo bat euskararen erabilera areagotzeko, zu zeuk ere seguraski sentituko duzu beharra edo gogoa, pixka bat mugitzeko, eta besterik ez bada ere, euskara ulertzen hasteko ikasketa prozesu bat abiatzeko. Hori izango litzateke ideala. Baina jende gehiena ez da bilgune antolatuetan, eta hoiengana ere iritsi nahi dugu. Horregatik, garapen fasean, gune antolatu hauetatik herrira egingo genuke jauzi. Eta hor, 3 lan hildotan lan egingo dugu. Norbanakoen prestakuntza, bilgunen sorrera, eta abian dauden bilgunetan eragitea. Argi esan nahi genuke, herri guztietan badirela 11 tresna, baliabide, ekimen martxan, eta gu ez gatozela ezer ordezkatzera, alderantziz. Nahi genukena da, hor abian dagoen guzti hori, ahalik eta modu integralenean eta koordinatuenean garatu dadin, eta azterketa komunitarioan utxuneren batzuk identifikatuko balira, utxune horiei erantzuteko erantzunak edo proposamen berriak egin. Hori esan da, lehen lan hildoan norbanakoen prestakuntza izango litzateke, eta hor, hiztun profil bakoitzari tresna bat edo beste eskainiko genioke. Adibidez, gutxieneko ulermen maila bat lortu nahi duenari, aipatutako ulersaioak, edo euskararen erabileraren inguruan kontzientzia indartu nahi duen horri, ahalduntze tailerrak. Era berean, bilguneak sortzen ere saiatuko ginateke. Iruditzen zaigulako ikuspegi komunitario batetik herritarren arteko harremanak eta kooperazioa sustatzea oso garrantzitsua dela. Azken batean nahi genuke jendeak hizkuntza gaitasunak garatzea, baina gerora gaitasun berri horiek praktika berri bilakatzeko kontestuak ere izatea. Eta horretarako bilguneak behar dira. Eta bilgune horien adibide ezaguna eta seguraski adibide bezala erabili nezake, mintza praktika eta horren aldaera ezberdinak. Uler laguna bezalako dinamikak planteatu genitzake, gutxieneko edo tarteko ulermena duen herritarra hiztun oso batekin harremanetan jarri eta mintza praktika egiteko adibidez. Eta 3. lan ildoa abian dauden bilgune informaletan eragitea izango litzateke. Hauek dira nolabait esatearren berez herritarren arteko harreman jarraia eta interakzioa handia dauden gune eta uneak. Adibide bat jartzearren, aurrak eskolatik irteten direnean, jolastoki plaza edo parkean gurasoen artean sor litekeen dinamika hori izan liteke bat. Holako espazioetan eusle izaerako dinamikak edo kontzientziazio izaerakoak planteatu genitzake. Edozein kasutan, lehen esan bezala, herri bakoitzean azterketa komunitarioa izango da abiapuntua. Eta azterketa horrek esango digu, zeintzuk diren erabileran eragiteko gune eta une estrategikoak. Eta horietan jardungo gara. Azken fasea, guretzat oso garrantzitsua da, iraunkortzea. Abian dauden tresna, metodologia eta dinamika guzti horiek, egitura publiko eta sozialen bidez, sistematzizatzeko eta iraunkortzeko lanketa bat egin nahi dugu. Azken batean, asmoa litzateke denboran zehar modu sostengarri batean erreproduzituko den sistema bat antolatzea. Eta horretarako, dispositiboak jarri nahi dituzke, jendearen pasabide natural diren horietan. Adibidez, pertsona bat herri batera doanean, erroldatzeko unea izan liteke, edo seme-alabak eskolak matrikulatzekoa, edo herriko elkartegintzaren jarduna bera. Adibide bat jartzearren, aipatu dut errenterian sustatu degula ulersaioen pilotatze bat, eta pilotatze horri begira, sosarrazakeriako kideak eta koldokide guraso elkartekoak izan dira, jendea gonbidatu dutenak ulersaio horietara. Eta ikusi dugu, harrera oso ona izan dela. Eta seguraski zerikusia handia izan duela, gonbidapena jaso dutela gertuko harremanen bidez, konfiantzazko harremanen bidez, hori baino gehiago ere izango zen, baina iruditzen zaigu merezi duela aztertzea, emaitza oso interesgarria izan delako.
Honen bestez, aurrez jardunaldi hauetan beste batzuk ere esan duten bezala, iruditzen zaigu etorri berrien harreran dabiltzan elkarte eta egituren eta euskal gintzan gabiltzan onarteko artean nolabait ere norabide berean eta koordinatuta jardutea oso garrantzitsua dela, eta alden kasuetan elkarlanean ere, hala jarduten dugunean urrats kualitatiboak egiteko gai izaten geralako. Besterik gabe, Mikeli emango diot hitza, berak hizkuntza harrera egoki baterako guk proposatzen ditugun hainbat oinarri azalduko dizkizue. Guardian, Gipuzkoa Arigune egitasmoaren prismatik, bost hizkuntza harrera egoki baterako bost oinarri identifikatu ditugu, eta horiek azalduko dizkizuet lehenik, eta gero ondoren horrekin ze lortuko genuken azalduko dizuet. Bost oinarriak dira, alde batetik harrera unibertsala, beste alde batetik harrera orokorrak eta sakontasun ezberdinak izan beharko lituzkeela, hirugarrenik eskubideen auzia, harrera komunitarioa eta estrategia orokorraren premia. Lehenengoari dagokionez, gu plantatzen duguna da harrerak unibertsala izan beharko lukela, eta horrek esan nahi du, subjektua izan beharko lukela, harrera prozesu egingo duen pertsona oro izan beharko lukela harrera subjektua, harrera egingo duen subjektua, eta horrek esan nahi du beste herrialde batzuetatik etorritakoak izan daitezkela, baina baita ondoko herrietatik etorritakoak ere. Zergatik diogu hau, hizkuntza ikuspegitik nabarmen baldintzatzen baitute herriko hizkuntza dinamika norazko batean edo bestean, ondoko herrietatik etorritakoak ere. Eta hor Jon Egori Goltzarri eta bere laguneken ikertuta daukate, herri batera bizitzera joateko unea, mugarri dela hiztun berri bateak hizkuntza mudantza egin ahal izateko ibilbide hortan, da euskaraz bizitzen hasteko momentu horretan. Eta beste herrialde batzuetatik datozenentzako ere, herri batera bizitzera joateko momentu hori ere, mugarri da, hizkuntzara gerturatzeko mugarri izan daiteke, eta baita ere ondorioz komunitatera gerturatzeko. Bigarrenik, harrera prozesuak egingo duten guztiek, jaso beharko lukete harrera orokor bat, baina bakoitzaren premia behar eta nahien arabera sakontasun maila ezberdinetako ibilbideak eskaini beharko litzazkieke. Horretarako, harrerako lehen unean, euskal kulturari eta euskarari gaur-gaurkoz ematen zaiena, baino garrantzi gehiago eman beharko litzaioke, eta horrek esan nahi duena da, berri eman beharko litzaieke alde batetik euskararen egoeraren inguruko 4 oinarri identifikatu ditugu guk, alde batetik euskararen egoera minorizatuaren berri eman beharko litzaieke, duen babes sozialaren inguruan informatu, izan duen bilakaera historikoa eta etorkizuneko proiekzioa, pixkaten iratik aipatu duenetik hilotik, eta azkenik duen lege babesa eta hizkuntza eskubideen berri eman beharko litzaieke. Bestetik, euskara ikasteko, baina baita erabiltzeko dauden aukerak eta baliabideen berri eman beharko litzaieke. Jakitun gara dena den, etorri berrietako batzuk, bestelako premiak eta lehentasunak dituztela, bestelako urgentziak dituztela, eta horiek kontuan hartu behar dira, nola ez, empatiaz jardun beharko genuke, baina horrek gure ustetan ez da kontrajarria euskararen inguruko informazioa argi eta zehatza ematearekin. Epe motzera behar bada lehentasunezkoa ez badirudi ere, pertsona batzuentzat, beti ere, epe luzera gure ustetan euskara ikasteak, euskarara gerturatzeak aukera berriak zabaldu ditzake. Hala nola, 3 identifikatu ditugu guk, batetik garapen pertsonalean lagundu dezake, bestetik komunitateen parte hartzeko ahalbidetu dezake, lehenaz gain, eta enplegurako aukera gehiago ere eskaini ditzake euskara ikasteak, edo euskarara gerturatzeak, edo euskarazko gutxienezko ulermen bat iristea. Orduan, gure ustez garrantzitsua da, saihestu beharko genuke, etorri berrien izenean erabakitzea, beraiek baitute erabakitzeko ahalmena, eta horrek berak ere nolabait laguntzen du aukera berdintasuna bermatzen. Hirugarrenik eskubideen auzia legoke, herritar guztiak dira eskubide eta betebeharren subjektu, eta lehenaz gain, horiek errespetatu behar die, eta aintzakotzat hartu behar die, eta bultzatu egin behar die. Eskubide guztiak herritar guztientzat izan beharko lirateke. Eskubide batzuk individualak dira, eta beste batzuk kolektiboak, individualetan hizkuntza eskubideak ere badaude, eta horiek ere aintzat hartu behar die, eta kolektiboetan badira hizkuntza eskubide kolektiboak ere. Hor,
hezkuntza eskubide kolektiboetan, badira esaterako eskubide indigenak, edo adibidez, Europan, eskoletako eta eremurriko hizkuntzen Europako gutunak ere babesten ditu hizkuntza eskubide kolektiboak. Eta horrela, euskerak lurgune hau soilik duenez, gure ustez zilegi da harrera herriaren beharrak ere mahai gaineratzea harrera prozesu batean. Eta hori saiatu beharko genuke asertibitatez adierazten. Ondorioz, etorri berriekiko enpatiaz jardun behar dugu, baina kolektibo honek euskararen garabiderako duen estrategikotasuna aintzat hartuta, bi arloak, urruneko arloak izatetiken, lortu beharko genuke txanpon beraren aurkia eta inferentzua izatea igarotzea. Laugarrenik, harreraren izaera komunitarioa. Lehen unean informazioa helaraztea ez da nahikoa, eta gizarte osoak lagundu dezake harrera prozesuan, eta harrera komunitarioa indargarri izan daiteke bide hortan, etorri berriak euskarara gerturatzeko ez ezik, kohesio sozialerako baita ere. Ikuspegi honetatik, harrera egingo duten bidegileak, harrera prozesua egingo duten bidegileak, nolabait behar dute ondoan harreran lagunduko duten bide lagunak. Komunitateak dituen balebide sozial eta instituzionalak harrera gile funtzioa hartu dezaten, da pixkat planteatzen den norazkoa, nolabait herritarren arteko harremanak eta kooperazioa bultzatzeko. Adibide batekin atorkizue oraingoan, eskolaz kanpoko jardueren inguruan, esaterako 3 funtzio betetzen dituzte, bete ditzakete eskolaz kanpoko jarduerek. Lehenik eta behin etorri berrien sozializaziorako lagungarri dira, beraien errealizaziorako lagungarri izan daitezke, eta azkenik, 3. euskarazko dinamikara hurbiltzeko ere lagundu dezakete. Horretarako baina, 3 erpineko lanketa egin beharko lukete harrera funtzioa hartuko duten eragile eta egiturek, lehenaz egina ez baldin badute, gutxienez. Lehenik eta behin, harrera funtzioa bere gain hartu beharko lukete, eta hortarako lanketat egin beharko lukete, hizkuntza plangintza zehaztu eta garatu beharko lukete, eta 3. sarbidea erraztu beharko lukete, konturatuta bai gaude, diruagatik komunitate batzuk eskolaz kanpoko jarduretan esaterako ezin dutela parte hartu. Horretarako, harrera egingo duten 3 erpineko lanketa hori egin behar duten harrera egiturek, nolabait esateko, laguntza eta baliabideak beharko dituzte, lehenaz gain, eta laguntza beharko dute. Azkenik, hizkuntza harrerako estrategia orokorraren premia. Lau oinarri horiek nolabait herrietan garatzekoak liratezke, baina herrietako harrera egitura horiek edo hizkuntza harrerako egitasmo horiek edo lanketa horrek beharko luke herriz gaindiko txapel bat. Hizkuntza harrerako estrategia koherente eta eraginkorra izan dadin batetik, harrera eragile guztiak aktibatu beharko liratezke eta modu adostuan noranzko berdinean jardun. Eta esperientzia bakar batzuk salbu gaur-gaurkoz ez dago hizkuntza harrera estrategia orokorrik Euskal Herrian eta premia nabarmena da. Horregatik, garrantzitsua iruditzen zaigu, eragile politiko instituzional eta sozialen hartako adostasun zabalak jostea, egitekoak zehaztea eta behar bezala koordinatzea. Eta bide honetan, nolabait, aniztasun arloan dabiltzan eragileak eta euskalgintzan gabiltzanok zeharkako ikuspegiz jardutea eraman beharko gintuzke eta elkarrekin bidea egitea. Elkar ulertzen saiatzak merezi du eta irati aipatu duen moduan, prospektibek ere bide horretan sakontzea bultzatzen gaituzte. Hori horrela, gaur galderatxo bat utzi nahiko nuke hementxe, bukatzen nijoa, ondo irudikatuta daukagu. Irudikatu genitzake hizkuntza harrerarako itun sozial zabalak epe labur ertainan, pluralean plantatutakoa, Euskal Herriko aniztasuna kontuan hartuta, baina nik uste gizarte bezala erronka daukagula galdera honik kolektiboan erantzuteko. Eta honekin bukatuko dut, 5 oinarri horiek azaldu dizkizuet, eta horrekin nolabait etorkizuna irudikatzen jarri nahiko zintuzketet. Hizkuntza harrera egoki bat egingo bagenu, eta arestian aipatutako 5 oinarriak aintzat hartu, beste batzuk egon litezke. Eta gutxien ez lortuko bagenu herritar guztiak euskara ulertzera iristea, paradigma berri baten aurrean geundeke eta 4 helburu lortuko genituzke. Batetik, euskararako sarbide erraztuko genuke,
Bigarrenik, euskararekiko aurreiritziak neutralizatuko genituzke, esaterako euskara zaila denarena. Hirugarrenik, hizkuntza hautua ahalbidetuko genuke, eta hortarako elkarrizketa elebidunei bide emango litzaieke, eta ondorioz, euskararen erabilera areagotzeko oinarri bat jarriko genuke. Hori izango litzake, nolabait euskararen erabilera areagotzeko oinarrizko oinarria. Eta honekin, lortuko genituzke gauza, euskararen garabiderako lorpenak izango genituzke, baina baita gizarte osorako ere, herritarren arteko harremanak sendotuz, komunitatea indartuko baikenuke, aurretik kidek aipatu duten bezala, euskararen garapena eta komunitatearena elkarren eskutik etorriko dalako, edo ez dela ez dalako etorriko. Eta hoxe zen gure aldetik, esan nahi genuen. Mi esker hiruei, eta orain arteko hildo beretik bideo bat ikusiko dugu orain. Ibarran egiten duten praktika on baten bideo testigantza ikustera gonbidatzen zaituztegu. Liburutute izatea gainera, dauzkagoz batzuk oso argi direnak, bestela ez da betetzen, eta da, talde heterogeneoak dira. Lehenengo gure alabak, se supone ez, euskal gurasoak dituztenak, gero beste aldetik ere, zeuden umeak zailtasunak zituzenak irakurketan, idazketan, dislexikoak dianak, edo migranteak dianak, igual etxean ez, gurasoak etortzen zean, hizkuntza aldetik nik ezin diot etxean lagunduz, nik ez dakite euskera ez, eukitzea taldetxo bat, nun konfiantzazun ume horrek, laguntzen diazu honekin besteakin, jatorri ezberdinetako ume pilo bat. Behar ditugu denetarik bat egiteko. Ikastolara juten ginen eta juten gera ere publikora, baina egia da kriston harrera egiten digutela. Oso helduta ditugula, sobreak ematen dizkiete ez, lehenengo balaketan. Tutoritzako bileretan. Hori da, sobrea mateia. Eta orduan, guzti hor daukate eta azalpen ematen juten dira orduan, nahi dunak hor daukat. Ematen du, juten giala eta etxeko lanak iteituzula soilik eta ez. Baina, zerbait gehiago da, beraien arten badakite zeinek lagunduko dion gehien inglesean, edo zeinek errespetuz beti tratatzen duen, edo ez dio parre egingo letra gaizkiten dulako, edo daki asko, igual bere bizi intimotaz, edo bere tertulietan gauza asko bateatzen dira oso politak. Aurretan erabe hauek pixka bat nahi ditugu tertuli filosofiko hauen bitartez, beraien kritikotasuna, beraien iritzi propioak, hausnarketak azaleratzea. Azkenen da espazio bat sortzea, beraiek nun eroso, segurtasuna eta konfiantza lortzen dutena. Euskera, dena da euskeraz. Eta egia da errespetatzen dutela, batzutan etxeko lana gazteleaz bat dute, baina adibidez tertuliatan, beti euskeraz, eta Imanol Merzerokin egin genuen aurreta gazte hortan, euskal literatura eta emakumeak. Hasiera batean etzan zerbait erakargarria, nola irakurtzea, etxeko lanak itea, pentsatzea. Klabea pixkat bai izan zala hor, lortzea doako eskaintza dana herrian, udaleak eskaintzen duena, liburutegi tutorizatuaz aparte Gaztezulo dago, ikastolak eskola kirola eskaintzen du, gu beraiena denon artean adosten gea izatea egun apartekoak aukera guztiak izateko aur guztiek. Udalak ere erreztasunak ematen ditu bai espazioa eta ordutegian ez? Hori da. Orduan beraientzako erosoa zen, herrian zentruan bertan dalako, zabaldu izan nahi gendun bai LH lau, 5 eta 6 mailakoei, batean 60 ume elkartu zitzaizkigun. Eta horre 18-19 urte bitarteko gaztei proposatu genien, eta pare bat edo 3 animatu zian, udalan bitartez lortu zen dirusari bat ematea. Beharra badago eta nahia ere bai. Behar hori ikusten duen orok parte hartzen badu, herriak igual umeko puru bat eta talde bat sortzen den neinetik, behaiekin datozte beraien familiak, udalak espazioa jartzen baldin badizu eta gero giza baliabidek baldin badaude, aurrera ateratzeko posible dela. Herria bustu behar du, hor dago gure gako handiena.
Eta gero gazteak ezin besten, bueno, gu oso ondo, eta ondo moldatu geha, baina egia da gazteak badaukala eta jarraipen bat, eta eredu bat, gu geha gehiago amatxoak, eta nik uste pikainak izan gehala, baina egia da gazteak beste jarraipen bat, beste xarma bat ematen die, bai edo bai. Orduan, egia da guri kaso asko egiten digute, baina gazteak beste puntu bada. Erreferenteak eukitzen dituzte, ez? Bai, hortxen ikusten dituzte, zerbait hartzen da, ez dakit. Nik uste gaina hildua hori izan behar dula. Etorkizuna, nahiko genuke jarraitzea. Eta nik uste, bai, jarraituko du, nik uste. Espero dugu jarraitzea, noski. Nik uste, ume horiek behar dutela, doainekoa guztiontzako eta eskubide berdina dauzkatela, eta denak denetatik ikastea, komunitatera berriz egoaz, eta berazten jutea. Ze hemen bizitzen garenak euskaldun, etoak, eta, bueno, begiak iriki beharren gare, eta ondoa daukaguna benetan balioan jarri, eta hori tertuliak ematen dizu, eta, bueno, hoxen, ojala, bai, nahiko genuke. Bai, azkenen herria beraz txago bat bihurtzea da, ez? Bukatzear gira, baina ez dugu etxera joan nahi talde lanaren inguruan hitzik egin gabe. Labur bada ere, Karmele Etxabe Azkarate, gonbidatu nahi dugu holtzara, goizeko saioaren bilduma bat edo titular nagusiak aipatzeko. Bueno, eguardion, saiatuko naiz labur 2 orduko lanketa horretan atera dituzuen ondorioak azaltzen. Datu batzuk, 14 talde aritu zarete lanean, ez dute zer ikusten, eta 7 profilen inguruan aritu zarete, bai? Bakoitzari bat egokitu zaio, baina 7 ziren. 2 datu emango dizkizuet profil bakoitzaren 2 datu. Bazegoen Pakistandik etorritako 15 urteko bat, Nikaraguatik etorritako 52 urtekoa, Marokotik etorritako 27 urtekoa, Murtziatik etorritako 10 urtekoa, Uruguaitik etorritako 28koa, Alemaniatik etorritako 30 urtekoa, eta Senegaldik etorritako 20 urtekoa. Jakinda zuen besteak zertan aritu diren gutxi gora bera. Lehenengo ariketa kokatzea izan da, 3 baieztapenen inguruan zuen burua kokatzea, eta horko ondorio orokorra edo izan da, alde batetik, ia gaia ezagutzen duzuen edo galdetutakoan, nabarmen ezezkoan zeundetela, eta aldiz, 3. baieztapenean, datozen 3-4 urteotan, ia gai honen inguruan lanketarik egiteko asmoa duzuen, nabarmen baiezkoan zeundetela. Beraz, bueno, ez dakigu asko, baina egin nahi dugu. Horiek lehenengo ariketatik. Eta gero, ondoriotan jaso dituzuen hainbat eta hainbat ideia, multzokatu ditugu, ahal izan dugun bezala, eta horiek aipatuko dizkizuet. Lehenengoa, eta nabarmenena ikusi duguna ez ezagutza. Guk geuk dugun ez ezagutza gaiarekiko eta janzteko beharra. Hortik abiatuta, nola egin, gu janzteaz gain, sarea, elkarlana, zubiak, behin eta berriz ondorioetan behin eta berriz agertu diren hitzak dira. Udalak, ez euskara zerbitzu bakarrik, udaleko gainerako beste zerbitzu batzuekin lan egin behar dela, herriko eragileekin, antolatuekin, ezain antolatuekin, eta gero, EAen behintzat hezkuntza sailarekin, aberekin, Euskal Herri osoan pentsatzen dut AEKarekin edo beste euskaltegi batzuekin, eta guztien arteko lanketa horretan, ibilbideko gune horietan guztietan parte hartzen duten pertsonekin lan egin behar dela, formalekin eta informalekin. Bestalde batetik, aipatu da, ezakin horka aipatu duen, baina erakarri egin behar ditugula esan izan dugula, eta ez, erakarri ez, beraien gana joan behar dugula, beraiekin lan egin behar dugula, interesa agertu, hurbildu, entzun, ikusi, empatia erakutsi, eta laguntza eta informazioa eman bai, baina informazioa eta beharrak jaso ere bai. Beste alde batetik, gizartea sentsibilizatu eta aktibatu behar dela, baina ez
gizartea bakarrik, gu geu ere bai, edo euskara teknikariak eta euskara zerbitzuak ere bai, denok ez gaudelako maila berean. Eta gizartea aipatzerakoan, behin baina gehiago atera dira ostalariak, dendariak, herriko eragile eguneroko eragile horiek, bai, eragile izan daitezkenak. Aliatu informalen garrantzia ere, talde batek baina gehiago aipatu du, identifikatu egin behar direla, ondo identifikatu behar direla, horretan aritu zarete, eta baliatu. Eta agertu dira, hainbat adibide, adibidez, lider religiosoak, komunitate horietako lider religiosoak baliatzea, aliatu gisa, baina baita ere, azokak, elikagai bankuak, edo beste gune batzuk. Harrerak nolakoa izan behar duen ere, aipatu duzu egia talde gehienetan, integrala izan behar duela, unibertsala izan behar duela, baina aldi berean pertsonalizatua profilaren arabera. Ez duela denentzat balio. Eta euskara hasieratik sartu behar den gai bat dela, harrera ez dela etorri berri asistentzia emateko bakarrik. Eta harrerak humanizatua izan behar duela, pertsona erdigunean izango duena, baina aldi berean etorri berri hori subjektu aktibo izango dena. Eta bukatzeko, harreraz gain, euskarara erakartzeko plazerrarekin lotzea ezinbestekoa dela. Hori ere behin baino gehiagotan aipatu da, ludikoa, jolasa, horrelako hitzak agertu dira, eta zuen ondorioetan ere bai. Horietxek. Mil esker beraz Karmeleri, eta hau izan da beraz dena, 16. edizioak eman duen guztia. Bukatu dugu Udaltop, udaletako euskara zerbitzuen topaketa. Interesgarria izan da, bi egun hauetan hemen plazaraturikoa, zuen egunerokotasunean baliagarri izango dela espero dugu. Agurtzen hasteko garaia iritsi denez, Euskal Elkargoaren, Eusko Jaurlaritzaren, Nafarroako Gobernuaren, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundien eta Lasarte Oriako udalaren izenean mil esker, izlari eta parte hartzaile guztiei gure artean izateagatik. Hori erranik, astelenean bertan gogobetetze inkesta eskuratuko duzue, zuen ekarpenak bildu nahiko genituzke helduden edizioa, aurtengoa baino hobea izan dadin. Bestalde, astean zehar Udaltopen izan zaretela egiaztatzen duen ziurtagiria ere eskuratuko duzue. Eta egun hauetan entzundako hitzaldien bideoak eta jardunaldiko argazkiak ahalik eta azkarren zintzilikatuko ditugu webgunean, eskerrak hizlari guztiei eta bertan zein pantailaren beste aldetik gurekin izan zareten guztioi. Bukatu aitzin, agurtu dezagun Imanol Epelde, iaz hizlari modura aritu zen, kantuan ere bai, eta aurten jardunaldia ixteko erantzunarekin datorkigu. Zuek sinisten alduzue, Imanolek bai, ez badugu sinisten, izena jarri dio bere saioari, ikusiko dugu ze gertatzen den ez badugu sinisten. Baukat osaba bat, txirrindularia, aregatik naiz ni txirrindulari zale. Igandetan joaten da ibilaldi eta lasterketetara, eta ibilaldi bakoitza egiten dunean jasotzen du olako zigilu bat, olako marka bat, eta gero kopuru bat egiten dunean, olako domina bat, edo oroigarri bat, edo bialtzen diote etxera. Uste dut, mendi lasterketekin ere beste inbeste egiten dela. Nik uste dut, gauza bera egin beharko genukela euskaren inguruan antolatzen diren jardunaldiekin. Ze desente diala esango nuke, Euskal Herrian euskarazek antolatu izan du, klusterrak ere antolatzen ditu, sindikatuek, talde politikoek, UEU, EHU, mordozka bat dira. Gaina Udaltopen parte hartzeak nik uste doble balio beharko lukela, bi egunekoa delako, entzun edor ziurtageria jasoko dezuela, noizbait egiten deun nola, urteko 10 jardunaldietan parte hartzeagatik, olako, ez dakit igual etxean jartzeko kuadro txiki bat, diploma bat, ze jardunaldietara etortzea bada nekeza, baina baita bada plazerra ere, ez? Niretzako bai behintzat, ez? Goizeko 8:30 kafes nehar bat hartuta,
eseri hor lasai eta, venga, botaiak, zer da kak esateko. Horreneko hitzaldia, normalean importanteena izaten da, gero juten da, hola, pixkanaka. Zeiten eskerrak amaiketakoa, edo atxeren aldia, ez? Garai batean tortilla pintxua eta txaka pintxuak, listo. Gaur egun sofistikatuagoa da dena, ez? Hori da momentu gorena, nik uste jardunaldietakoa. Besteak beste, uste dut, badola ligoteo puntu bat ere, ez? Ze sakona zure hitzartzea, lehenengo galdera horren, ondoren edo, nola utzi duzun dinamika, ekarpen hori egitean. Edo esaten dugunean, pasako diazu, kafea, mesedez. Eta gero atoz, pixkat gauza dinamikoagoak, parte hartze txikiagoak, eta, harinago juteko, eta orduan hasten da, pixkat, barkua edo itxasuntzila usten, ez? Pixkanak nik junin behar dut, nik bestia, eta gero ator bukaera, ez? Eta hemen ator ni. Lehen gurtian dekalogo bat ekarri nuen, iruditzen zitzelako zerbait ekarriko nuela, hitzartze hori egin nuenean. Eta esan nuen kantu batekin, akaso itzuliko nintzela ona, nator kantu batekin, show batekin natorrela esango nuke. Hasi eila festa, eskerrik asko. Ez dut izan nahi eszeptikoa, baina euskararen egoera ez alda kritikoa. Bizi dugu hizkuntza minorizazio agonikoa. Eta okerrena da diluitzen ari zaigula kontzientzia linguistikoa. Ez bat, ez bi eta ez hiru, progresoak zehar kalte mordoa ekarri dizkigu. Progresoak. Eta argi dago, onaino ekarri gaituzten politikek ez gaituztela eramango harago. Heldu da ipar berriak eraikitzeko garaia, sortu ditzagun ilusio haziak, auspotu herri nahia. Euskaldun izatearen gogoa indartzetik jarri dezagun autu kolektiboa pertsonalaren gainetik. Geldoaldian gaude eta hause da unea, elkarrekin sortu behar dugu bigarren euskal pizkundea. Irudimenez, diskurtso baikor eta ameslaria eginez, herri nahi bat sortzeko grinez. Beti gabiltza hizkuntzaren kezkaz gainezka, saiezka, trabeska, eskezka, eskata, eskalaxe da beti ez da. Radarra etenik gabe jarrita edukiko bagenu bezala, kalean bai baitakigu berehala, euskaraz nor norekin ari den hizkuntza hautuak, zergatik eta nola egiten diren. Eta ia ez dago esan beharrik, kezkatuta ez gaude hizkuntzarengatik bakarrik. Arnaz guneak ari diren bezala ahultzen, ari zaizkigu ipar eta ego poloak urtzen, oianak basoak ibaiak basamortutzen. Zer da ikastola, zer da publiko, zer pribatu, ozeanoak bezala ez alda gure arteko giroa azidifikatu. Eta hainda jarrera oldarkorra erdaldun elebakarrena, itxas maila igoden bezala zizaigula itomena. Arriskuan jarriz landaren espezien euskaldunen biziraupena. Kezkagarria da klima aldaketarena, noiz arte, lurra zenbat gehiago ustiatu genezake. Nahi baditugu txoriak kantari,
errekak garbi eta ekosistemak izadi, hariguneak eman behar zaizkio naturari eta euskarari. Dena ari zeigulako bihurtzen aizeza karkaskabar zute gaizto eta infernuko trumoi. Dena bihurtu dugulako asfalto, dena hormigoi. Esan dezagun argi, altuago, lurrari ezin diogu kendu milimetro bat gehiago. Euskaldun gehienok ere baditugu beste hainbat ezinegon. Bihar berean hil dezake edozein gizonezkok emakume bat, Baionan, Bernedon edo Eltziegon. Gero eta zailagoa zaigu definitzea zer den ondo bizitzea. Bizitzea hemen, orain, momentuan. Plataforma digital bilakatu den gizarte scroller eta medikalizatuan. Badakigu jakin, euskararen etorkizuna erabat dagoela lotuta gizartea eraldatzeko prozesuarekin. Hizkuntzaren aldeko erronka, lurrarena edota feminismoaren aldeko borroka aukeran. Ezin diogu arlo bakoitzari erantzun deskonektatu bat eman. Ezin diogu arlo bakoitzari erantzun deskonektatu bat eman. Dudak duda, mugak muga, badugu kezka bat eta badugu. Hartu dugu ardura gure hizkuntza auspotzen dugun bakoitzean. Gauzak zail izango ditugu aurrerantzean. Pasa zitzaizkigun 80ko hamarkadako suminak. Arindu ondoreneko frustrazio minak. Eskolak, prentsak edo kaleak euskara salbatuko zuela uste genuenekoa eta salbatu ezinak. Geroztik sarritan jo gaitu etxipen eta erresignazio grinak. Azkenera, gainera, heldu garenez, aro okerrenera. Indiferentziarenera. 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 Ez hizkuntzaren kontrako zapalkuntzak, ez lege arrotzen alborakuntzak. Hemen indiferentziak hiltzen ditu hizkuntzak. Eta gizarte hau eraldatu nahi bada, ezinbestekoa da euskara. Eta zer egin dezakegu ez erortzeko suminean edo indiferentzia minean. Ez dago esan beharrik, baina alferrik izango da kejatzea bakarrik. Guregan jarri behar dugu arreta, konbentzimentuz argudioz beteta. Hau aurrera atera dezaketenak, gu bakarrik gara eta denek tokia izango duten gu bat eraikiz. Erortzen baldin bagara berriro jaikiz, identitate kolektibo bat onduz, kulturen arteko konpromisoan sakonduz. Euskara ikur eta gailur. Euskara eraldaketa.
Eta atera bidea aurkitu elkarren arteko sostenguan, soseguan, udaberrian eta batez ere bizi dugun udazken neguan. Elkarren arteko igurtzian, elkarren arteko zaintzan, aintzan, gaitzan, zaitzan, zuk bera eta berak zu ere zaindu zaitzan, elkarren ganako konfiantzan. Eta badakigu zergatik, euskaragatik, lurragatik, aurrekoengatik, guregatik eta ondotik datozenengatik. Nahi dugulako, badakigu zergatik. Guazen. Zuzen, ozen, guazen, gure harima hiltzen usteko bezain, odolgalduak izan ez gaitezen. Gure harima hiltzen usteko bezain, odolgalduak izan ez gaitezen. Izan ere, ni euskaraz naiz hemen eta orain nire orbain doain eta nire izerdi usain. Bai, ni euskaraz naiz hemen eta orain eta benetan diot euskarari gabe enintzateke zoriontsu orain naizen bezain. Zaila da, euskararekin egiten ari garena miresten, formalidadean eta diskurtsoan ari gara terrenoa irabazten, baina etxean, problemak ditugu arnazari eusten. Alferrik gabiltza kanpo eder eskaparateak edo jatetxeetako menuak euskaraz ederrezten espadigu garena hizkuntzak ematen digula lehenesten. Baina nola oraindik asko horretaz konturatzen ezten guk hemen gaudenok izan beharko dugu eragile eta ezten luzaroan segi dezagun euskaraz eta euskara amesten. Baina esaidazue nola euskaldunduko dugu herria lortu genezakeela ere ez badugu sinesten. Gure konpromisoak izan behar du tinkoa, gurea ere bada erantzunkizun politikoa, linguistikoa, horregatik ari gara honetan lanean ehunka lagun, ehunka argi, ehunka bihotz eta denei egin nahi dizuet hots, zuen etxe eta zereginetara itzultzean bihar ezpada etzi, sinetxi, zuek bezala lanean ari garenak ez garela gutxi. Eta sinetxi, sinesteak bai baitu garrantzia gu ere bagarela superpotentzia. Gurea erokeria bat da ederregia gezurra izateko eta bidaia lagun nahi zaituztet nik alboan, gogoan, elkarren abaroan, geroa euskaraz behar baitugu argizta. Izan gaitezen ehunka lagunak, ehunka bihotzak, ehunka argiak baikortasun txispa. Izan gaitezen euskaltzale eta ilusionista.